Arratsalde on guztioi, nire burua aurkeztuko du, nire izena Iñaki Ezkurra da, eta Alkartasuna Fundazioak eskatu zidan gaur moderatzaile lanetan aritzeko hemen, eta ni egia esateko gustu handiz etorri naiz Bilabonara horrelako jarduna betetzen. Egia esateko zoriondu nahiko nuke Alkartasuna Fundazioa, zeren eta gaur hemen jardun honetan jorratuko dugun gaia, egia esateko ez da bakarrik sektoriari arduratzen dion gai bat, arazo bat, baizik eta nire uste apalean gizarte guztiaren kezka bada, eta horren neurrian saioak egitea, eztabaidak sortarazteko, eta baita ere azken batean informazioa edatzeko, eta horren gainean azken batean gauzak eraikitzeko beharrezkoa da, beraz, zorionak Alkartasuna Fundazioari. Gaur egungo jardun honen mugak ordu bat eta erdi daukaguz, orain aurkeztuko dizuet hartuko dutenak, asko dira, egia esateko, horrek da jardunaren onurarako, idei gehiago izango ditugu hemen. Bakoitzak 10 minututan hitz egingo du, eta eskatzen dizuet arren men egitea erlojuari. Eta horren ostean izango dugu eztabaida bat, moderatzaileak neronek ekarri ditu galdera batzu, baina nola ez, eztabaida irekita egongo da, onera etorri zaudeten guztioi. Ez nuke galdu nahi okazioa, eta honek ja bukatuko dut nahi zuzatuko, niretzako importantea da gogoratzea nire adizkide mina, laguna, lankidea izan zena Sabin Intxaurraga, akaso baten batzuek ezagutuko zendun. Zeren eta bere pertsonan uztartu egiten dira, hemen jorratuko dira hainbat gauza. Bera zeukan, bera zan jabea eta bera zan zalea. Bere ibilbide luze eta oparoan ardura handiak izan dizitun, bai Zianuiko udaletxean, Bizkaian, bai Bizkaiko forestalistan elkargoan, baita legebiltzarrean, baita jaurlaritzan, eta leku guzti horietan ni horren testigu izan naiz, privilegiatua, oso ondo uztartu egin zuen idei guzti horiek, eta denen gainetik bere zaitasuna aipatuko nuke, beraz, bere izenean gaurko jarduna, behintzat nire aldetik. Gurekin daukaguz gaur, mai honetan, alde batetik, Bazkegur, sektoreko ordezkariak, bere lehendakaria eta bere gerentea, beraiek dira Oskar Azkarate eta Josu Azpitarte. Parkatu, alderantziz esan dut, gaur ezagutu gara eta esan dudanez gerentea eta zuzendaria Bazkegurrekoak. Baita ere Itziar Barina Rementeria, bera hemen bera da akademia, unibertsitatea, ekonomilaria. Baita ere daukagu Aitziber Zarobe, Aitziber Zarobe da biologa, Mondragoi Unibertsitatekoa ere, eta aldi berean ingurumen aldeko kolektiboaren Naturkonen ordezkaria. Eta azkenik daukagu Roke Akizu. Roke Akizu da bere ogibidetik aditua gaur jorratuko ditugun gaietan, eta aldi berean bere konpromiso politiko batik ardura dauzka ingurumenean bere alderdi politikoan. Hemendik aurrera, zabaltzen dugu lehenengo partea, eta hitza emango nioke Bazkegurreko bi ordezkariei bakoitzak 10 minututan hitz egingo du. Arratsalde on guztioi, eta nik eskerrak emon, kasu honetan antolatzaileei, Alkartasuna Fundazioari, eztabaida hau ekiteko guztiokaz eta beraiekaz baita, lehenengoz elkartzen gara honako foro baten, eta gu beti gure arloko jarduerak eta ideiak objektibotasunez eta jorratzea nahi gustatzen jaku, eta hortik espero dugu joan daitela ekitaldi hau baita. Hasteko eta behin,
Baskegur aurkeztuko dut. Baskegur da elkarteena, sektore guztia sartuta gauden elkarte bat, kluster erara lan egiten duena, da kluster era moduan, arlo guztiak, hasi baso jaubeetatik, forestalisten elkarteak gure bazkidea dira, baita elkarteak basoan lan egiten duten enpresanak, bai lehenengo transformazioko enpresanak, bigarrenekoak, bioenergiako enpresak, eta arlo guztia osatzen duena, eta kluster moduan lan egiten duguna, azkenengo urteetan hainbeste proiektukaz. Orduan, jarraituz pixkate jardunalde honen ideiari, plantatzen dozku, zeintzuk erronka gure basogintzak daukan, 21 mendeko basogintzak, baina horren aurretik guk nahiko gendun 100 urte atzera joan, eta ikusi Gipuzkoak eta Euskal Herriak euken erronka nagusiena arlo forestalean zein zan, erronka gogorra zen, benetan, oso gaur egun sinistu ezina, baina alan gertatzen zen. Orain dela 1 urte, Gipuzkoa eta Euskal Herrikideko batez Kantauri isurialdeko basoetan, ez egun zuaitzik, zuaitz oso gutxi egun, 20% kalkulatzen da gutxi gora bera, ez dakigu seguru zenbat egongo den, bai badaukagu gaur egun teknologiari esker, niko kuriosoa da, baina Amerikarrak etara zuten argazki bat, 1985 hegazkinez, gaur egun Geoskadi bizorean dago, eta han guztiok ikusi aldugu, zelan egun ziren 1985, nire gurasoen sasoian behintzat, nire gurasoak eta esaten eustien geusak ikusi alditugu, han zelan gure basoetan, gaur baso, esaten ditugunak edo pinadi, zautzen ditugun bezala, lehen lurzoroak ziren, eta, holako landak ziren, holako egoeran egusan gure basoak. Orduan, hor erronka nagusi bat egon zen, Euskal Herria zuaiztea, eta erronka horren, zerik, eragilerik nagusiena, azken baten, basogintza aktibo batek, sustatu eban, pasatzea 20% zuaiztua egotetik, 45% gaur egun dagoena. Orduen hori lortu da, zentzu haukin duelako, bai alde ekonomikotik, alde sozial eta alde ekologikoan hainbeste onura ekarri dituena, baita bere arazo batzuk, hobetu aldirenak, batzuk aldatu eta hobetu dira, beste batzuk bidean egongo gara, horretan lanean egiteko prest gagoz beti eta beti hobetzeko prest egon gara, eta horren arabera, gaur egun, gainera pasan astean, 2018ko baso inventarioa, interneten dago guztian eskutara, daukaguz barrio 155 zuaiztua basoetan, 380.000 hektarea, 117.000 beraietik pinua da, 130, 130 da pinu radiata pinua edo insigniza, eta moten dau, dan guztiok jakingo dugunez, mosketen eta aprobetxamentu den eta aktibidadearen 185. Orduan, beste alde batetik, bigarren espezia, pagoa da, eta pagoa dauka erdia, gitxi gora bera, 54.000 hektarea, gehiena baso partikularretan dago, ez dakit hori dakigu, baina baso partikularretan zati handi bat dago, eta horrek bedorren erronkak baditu, gero komentatuko dugun moduan, ez da? Orduan, kasu honetan, beti banatzen ditugu, ostozabalak, koniferak, baso pribatuak, baso publikoak, turno laburra edo turno luzea daukanak, eta horretan hainbeste eztabaida egin aldugu, eta momentu honetan, debate honetarako, agian ez dugu kingo hastia hundirik horretaz lan egiteko, agian gero galderatan edo inal izango dugu, ezta? Horretarako, bai politikak daude, esaten danean politika forestala dagoenean, politikari nagusiena laguntzak dira, laguntza badago, segon, 130, 132, radiata kasuaren
laguntzak izango dira, beste osto zabalak, beste zuaiz batzuk badira gehiago dira, baina alan da guzti, jakin daigun, laguntza guztiak lehen sektorentzako, Europatik kofinantziatuta datozela, PAK hori dalata, orden jakin beharra dagoena da, PAKetik, PAK, Politika Agraria Komun, 20% dala bakarrik PDR, Programa de Desarrollo Ruralera doana, PAKaren 20%, eta 20% horretatik laguntza forestalentzako 13% doa. Orduan, PAK horren Europatik datozen laguntzak lehen sektorentzako, nekazal eta sektore guztientzako 2,6% datoz laguntza forestalek egitera. Hortik gora, doa danak nekazaritza edo abesantzara. Orduan, hortik aparte, lortu dana, urte guzti honetan, sektore bat osoa, eta jente askok, eta hori guk bentzat zarritan ikusten dugu, nahiko enbidia, esan daigun leku askotatik, ze guk daukagun sektore oso bat, azken baten, espezie baten espezializatua. Guk monokultiboa baino, zarritan monokultiboa, eta igual bat emateketaroko dago orain dibe monokultiboaren kontua, espezializatuta dagoz espezie baten egia da, 17.000 hektarea daukaguz gaur egun, eta alan da guzti, gauza askotarako eta sektore bat uztartzeko, ez da asko. Zate baterako, Akitanian bertan daukaguz 1.000.000 hektarea, maritimo pinua, edo Nafarroan daukaguz beste 140.000, 150.000 hektarea pagoarenak, edo Suezia edo Alemania beste toki batzutara bagoaz, sektore forestal sendoa dagoen toki batera, ikusten dugu gure zenbakiak 10 edo 20 edo gehiago gaitik biderkatu beharko litzateke zela. Baina, sektore honek, sortu dauz azkenean, 20.000 enplegu. 20.000 lanpostu, 13.000 zuzenak eta 7.000 tartekoak, eta hori oso garrantzitsua da, gure ekonomiaren 1,5% lortu da. Kasu baten, ipinike, datu honek, emon aldabe, datu bada, baina 20.000 lanpostu dira. Nafarroko kasuan esate baterako, antzerako edo azalera handiago eukinda, sortzen dauz, 4.000 lanpostu, esate baterako, zuzenak eta biderkoak. Orduan, hainbeste gauza dago berbaiteko, eta bai jorratzen nahi nuke, esaten da moduen, 21 mendeko ikusten ditugun erronkak. Eta erronken artean, eta guretzako lehenengo eta behin, da nola sortu ilusioa propietariongan, eta nola sortu, rentabilizatu edo lortu egin behar diren gauza guztiak basoko lanetan, horre finantzatzea. Jakinda, eskulana asko igondala, jakinda gaur egun, eta 21. mendean, hemen gaudenok batzuk igual bai, baina gure osten datozenak, asteburuetan edo lehen haite izan bezala lan basoan, ez da la posible izango, orduan lan batzu behar dira, hor behar dira zehozelan, eta horretan bai behar dugu, jakin, esaten ditugunean, era bat edo beste politika bat hartu behar dela, kontua da zelan rentabilizatuko dugu hori, eta bai espezie produktiboak egiten direnean, edo osto zabalak edo beste batzuk egiten direnean. Geixotasunari buruz, hor baite, minutan ez da askorik emoten, geixotasunari buruz, bai izate nahi nukena da, hor daukagula geixotasunak direla beste erronka nagusi bat, gure basoetarako lehen, gaur eta gero ere bai. Erronka horrek gerotan nagusiago dira eta handiagoa dira. Europan, orain dela 10 urtera arte edo, urtean 4 espezie berri ezagutzen ziren. Gaur egun urtero 40 espezie berri sartzen dira Europan, espezie inbaditzaileak edo direnak eta basoak arriskuotan ipinen dabenak. Pinuak gaur egun arazo handi baduko, baina beste espezie batzuk ukin jabe eta ja desagertu dira gure inguruan, beste batzuk ukingo dabe urrengo urteetan eta tamalez, sortuko dira, hortan lan handia egin behar dugu, eta lan horren barruan, guk bai proposatzen duguna da, aukera badaudela gaitz honi aurre egiteko, baina gaitz honi aurre egin neurri proportzionalakin, beti inguruko ingurumena zainuz, legearen barruan produktu bat, kasu honetan dano dakizunez, eta ja debatean pixkat sartzeko gero bebai, oxido kuprosoren tratamentua.
Bai, bueno, ozeoko prosoaren tratamentua da proposatzen duguna, dalako, gu proposatzen dugun zeretan, dosietan, agrikultura ekologikoan egiten dara, baina lau bider gutxiago konzentrazioan erabiltzen dena, ez daukana eraginik inguruan ikusi dalako, eta ikusi dugulako dala zerik importanten, ezta? Eta hau holan izan ezik, baite, honen kontra ikusten ditut, zarriken, komunikabideetan, daleko askotan, danoko foroetan, jente asko kontra dagoela, kontua da, zein da alternatiba dagoena honetarako, eta, bueno, alternatiba hori jakitea nahi nuke, eta alternatiba hori badago, pinua bertan bera, edo espezia bertan bera ustea, guretzako, hori ez da... Eskerrik asko Josu, seguruenik gero debateen barruan, horren inguruan erantzunik eta jasoko ditugu. Oskar Mesedez, zure txanda da. Kaixo, nire bai gureko neuke eskertu antolatzaileei, seguretzat importantia da olako forotan egotia. Pixkat osatzen Josuk planteatzen zebiena, egisa da 10 minutu gutxi dela eta saia izango dela, baina saiatuko naz eitzen 10 minutuak. Azkenian guk gauza asko entzuten diez, bai gureko geunke gaurko debatian bebai datuak ekartzen, eta batzutan debatia batzutan larragi murrizten da espeziona edo txarra guk, nahiago dugu ipintxiame gainien kudeaketa ona edo txarra, eta ni zentzu horretan espeziei buruz eta gabizenien hitz egiten gureuko honeke guk beti jasangarritxasunan 3 ardatzak betetzia, ez? Hitz egiten da ingurumen jasangarritxasuna bete behar dela, hori argi dau, gu hor gabizlanian, PEF, FSC, olako ziurtagiriak zertifikazioak jorratzen ditugu, eta horretarako bebai auditoriak pasatzen ditugu, eta kontrolauta dau kataia betetzeko bete behar dauen arauak. Alde hortatik bebai, Josuk komentatu dau, zelako evoluzio auki dauen gure mendixak, eta bebai, soziala, ez? Askotan astu eitzen da, pinuak euki izan dauen, diru iturburua baserrien dako, eta oina, segun ze lekuetatik bebai, gabiz entzuten, eta eskertzen da, rekonozimentu hori, ez? Azkenian, ez da pinua izenda, izenda eta da, azkenian krisia eukio dugu, gero debatean eurtengo dugu segurazki, krisia globala izan da, eta hori gure sektorian bebai, klaus batekin, frantziatik etorritako klaus batekin, nabaritxu izan duguna, eta hor ja errekuperatzen geuzen, oin gaitzau etorri dan momentuen, ez? Horretxik dinot ni pentseta bat importantia dela jasangarritxasun 3 ardatzak betetzia. Alde batetik ingurumenekoa, soziala komentatzen nagoan, eta 3. bat ekonomikoa. Ni benetan 20.000 pertsona lan eitzen da biena sektore honetan, eta beste 20.000 inguru izango dira baso jabiak. 40.000 pertsonaz hitz egiten gai haueri hitz egiten dugunean. Orduan hori bebai kontutan eukibida, ez? Horrek ze dakarren eta ze importantzia daukan. Ze motatako enpresak diez, generalien pyme txikixak diaz. 184 da 20 pertsona baino gutxi hau. Lehen komentatzen zen, terratenientiak, medixia da 5 hektariatik 7, hori da media. Orduan, gauzape bai, batzutan sektoria sentitzen da, kaltetuta, segun ze pentsakera eta ze hitz egiten den berari buruz. Eta, 1.400 enpresa. Euskadin, dauz, sektoretik bizi dien 1.400 enpresa. Eta gero, fiskalki, 300 milioi euro bueltatzen dana urtero, ez? Azkenian, horre datuak importantia dira, ze jasangarritxasun ekonomikoa oso importantia da. Baina nik hemen, galditzen jaten minutuetan bai gureko neuke, refleksio bat osatuz pixkat Josuk esan dauena, eta niretzat oso importantia dena, eta olako forotan inoiz ez dauen urtetzen. Eta ni beti etaratzen doz, niretzat importantia da. Espeziaz hitz egitiaz aparte, guretzat importantia dela, bai, ze hori da, azkenian ingo dauenaz, zentzu eukitxia, azkenian eitzen dugun dinamikia eta eitzen dugun proiektuak, ingurumen aldetik, sozialki eta ekonomikoki, baina inoiz ez dugu hitz egiten bioekonomia modeluari buruz. Zer nolako herrialdea gure dugun, ze modelo herrialde gure dugu.
Ze ondo dago hitz egitea, espezie bat, ni pentsetan dut askotan galdu itzen garela eztabaidan espeziana, baina astu itzen gara bertan Euskadin daukagun lehengai naturala eta berriztagarri bakarra kantidadean egurra dela. Eta, hombre, ondo dauz plataforma batzuk esaten da biena, ez? Eske, bueno, ekonomikoki beti zabizi pentsetan. Ez, gu hiru ardatzeten gabiz pentsetan. Eta hor, ja sartuta gauz estrategia baten, bioekonomiako estrategian gauz hartuta, lan itzen gabiz Europako beste herrialde batzukin, eta zentzu horretan, gainera, European Forest Institute, gure sozioa eta lan eitzen gabizen oitako batekin, Euraia atarazauen estrategia Europako hegoalderako, zein izango zen estrategia etorkizunean, eta hor, bueno, baia detektau diez merkatu batzuk, 3 ardatz printzipalak dauz, kimika berdea, hau da, petroliotik eta animalietatik eta datozen produktuak, naturatik datozen produktuekin ordezkatzia. Hori parte bat izango zen. Eta gero erabili aldiez, kosmetikan, farmazeutikan, eraikuntzan, beste bat eraikuntza jasangarria. Hemen, estudixo danak esaten da biena da, junbigarela eraikuntza egurreko eraikuntza batera. Eta estandarrak pasiboak izen bediela. Hau da, energetikoki efizientiak izen behar diela. Hori beste bat. Eta 3. bioenergia. Bertan, Euskadin daukagun 132 parteotatik, radiatia 30tik, ataratzen dago 180 egurra itzen dan Euskadin. Ez dakit dakizuen, baina Euskadin daukagu dependentzia energetiko bat 183. 183 kanpotik dator. Eta inork, ez da pintxe modelo bat maigainien esaten dauena, zelan egin aldogu bertako lehen gaiekin. Modelo energetikoa ez da baidatzen da, nik ez dut ikusten foro askotan. Holako forotan, hemen eztabaidatu behar da. Eraikuntza jasangarria, zenbat eraikuntza egurrian eitzen da. Eske, paradigma, ekologian paradigma diesen herrialdeak eta holako modeluak daukie, eta bertan, eztabaidak diez horreik. Energetikoki, ze modelo nahi dugun, zein daukagun, ez dakit dakizuen, baina eraikuntzak dauka, uste da, 133 de gases de efecto invernadero. Konsumua, material aldetik eta energetikoki 140. Hor dau benetan lan eitzeko. Eta guk daukagu lehen gai bat, horretarako prest dauena eta industria daukagu, Josuk esan dau, referenta bat gara. Oindala gutxi etorri ziren Frantziatik ezagutzen zenbateko industria daukagun lotuta gure basora. Ze ekilibrioa daukagu. Baina askotan nolako eztabaidatan hori bultzatu beharrean gure dana da murriztu. Eta hori da ez dugun ulertzen. Horreatxeko foruak interesgarri dio horretarako. Eta ederki ja bukatzen nabil. Orduan, esaten ginuan, energia berriztagarrietan ez dakit dakizuen, baina oso txikixa da ridikulua. Baina eske parte horretan, 166 biomasa da. Eolikuak, askotan ipintzen dienak anunziotan, eta enpresa oso handixak eta esateko berriztagarria diela, eta 106 da. Zergatik ez du hitz egiten horreri buruz. Ni eskertuko nuke gaurko debatia hortan bebaiz. Askotan, espeziakin eta debate asko dauenien, gu pres gauz, gure bizitza da, zelan ez gara egongo prest horreri buruz hitz egiteko. Baina gustoko jakun bebai, honek iniziatibak askotan parlamentora eramaten diesenak, espeziera lotuta dausenak, eskertuko genuke, bebai eruatia, segaitxik ez dugu eitzen biomasan erabilpen handixaua. Baina ez basu erabili biomasa eitzeko ez. Ze hori azken zu produktu bat da. Zuk gerota eraikuntza jasangarriagoa egurrien etxemozu gehiago, zu produktu gehiago ukiko zu. Eta erabiltzen dugu 3,8 milioi doia gehitzen egurra mendixen, erabiltzen dugu, oin, askoz behobeto gauzela 2,1, krisian izenda 1,1. Hori bai, Gaza eta Ukrainiatik ekartzen. Horreri buruz bai gureko neuke hitz egitea. Eta bukatzeko ja, bai gureko neuke, urrengo, txarlata, hemen gero debaterako, bai gureko neuke, ze askotan ez duten esentzuten, gureko neuke galdera bat eitxia geroko bebai, edo goin hitz egiten dauienei, ja hitz egin aldabielako neri buruz, bioekonomian sinisten dauen,
hori galdera bat importantia da nire ustez. Beste bada, bioekonomia behar bada, zein alda, nekazal produktuetatik, produktu askotatik egin alda, ze lehen gaian pentsatzen dabiz bioekonomia etxerakoan. Ze Europako herrialde potentienak hortan dabiz. Pentsatzen oneri buruz. Guia urtia gabiz horneri buruz hitz egiten. Eta nik, honekin ja bukatzen dut, azkeneko galderia. Ni bai eskertuko notzuen galdera bat itxen badugu olako, eta da ekologian eta ingurumen aldeko printzipioetatik zerena itxen dugu lehiua. Bisa apurtzen da hemen Bilabonako etxe polito honetan lehiua zerena itxen dugu. Egin aldugu PVC, aluminio, egurra, guia industriakin dau bere lanak, DAP, Declaración Ambiental de Producto dauko. Komparatiban beti egurran urteten dago, askoz be interesantio betxia, jasangarritxatzun aldetik, Baina egurra nundik, Brasiletik, Austriatik, hori da galderian ustez. Eta espezia, izango da, egokitzen dauena, 3 ardatz horretari. Soziala, ekonomikoa eta jasangarritxasuna aldetik. Eskerrik asko, Oskar Lotxeatik denborara. Mesedez? Bueno, arratsaldeon, nire izena itzi behar da, itzi behar zaro egiguren, eta ni nator Naturkonen izenean, Naturkonek ordezkatzitu Gipuzkoako naturtalde eta talde ekologistak, beraz ni batez ere Gipuzkoako egoerara zentratuko naiz. Ze datuak emateko garaian ere, espaita berdinak Gipuzkoa eta Bizkaiako egoera, basogintzari dagokionez, Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabakoa. Arabak horregoteak asko aldatzen ditu, paisaia bera aldatzen duelako. Orduan, Gipuzkoaz hasita, eta Gipuzkoan zentratuko naizela argi eukita, bueno, lehendik eta behin, 10 minutu 5 ideia emateko eta saiatuko naiz 5 horiek argi ulertu arazten. Lehenbizi izan behar dudana da, guzti honetan daola diskursoan konfusio handi bat. Guk gaur ez gara etorri honea egurgintzaren krisiaz hitz egitea, etorri gara basogintzaren krisiaz hitz egitea, eta basogintza eta egurgintza ez dira sinonimoak guretzat. Guretzat basoa egurra baino askoz gehiago dalako, eta hortik hasi nahiko genuke. Urteak kostatu zaigu basoak eta landaketak bereiztea. Eta, bueno, baskegur eta beste industrian dauden jendeak ez dira hontan ez jakinak. Zanet, ingenierioa dira, mendi ingenierioa dira, oso ondo dakitena bereizten zer dan basoa eta zer dan landaketa. Mendira begiratzen dakien edornor dakien bezala. Eta hortik hasi beharko genuke. Gipuzkoan ez dago basorik. Ia. Daude oso mantxa txikiak, oso egoera ekologiko negargarri eskasean, oso disperso eta egoera kaskagarrian da. Basoa diogunean ez gara landare diaz bakarrikai, baizik bioanistasunaz ari gara, basoari lotutako bioanistasunaz. Eta daukagu egoera ekologiko negargarrian. Eta hori ez diogu guk diote, bai aldundiak, inventarioetan, eta jaurlaritzak egiten dituen txostenek. Hori badakigu, gu bakarrik, industriak ere bai. Basoa da Gipuzkoari lurraldearen 100% dagokion ekosistema naturala. Beraz, ekosistema natural hoien egoerak eragiten digu guri, eta gure osasunari bete-betean. Hoien berreskurapenan dago gure etorkizuna. Gurea, gure bioanistasuna, eta zerbait izango dugu, hortik etorriko dan guztia, ez? Hori esan da, batetik hori esan nahi nuke. Gipuzkoan apenas ez dago basorik, eta hori argi eduki behar dugu. Azken egun urtetan zuaiztiek irabazitugu, bai, eta asko. Baina irabazituguna dira landaketak, eta batez ere pinu landaketak. Hori da irabazituguna. Kontua da, pinu landaketa horiek, gure paisaiaren, gehiengoa, erdia baino gehi osatzen dutenak, gaur gaixoi daudela. Sekulako krisian gaudela, eta begibiztan dagoela hori. Ez dago esplikazio gehiagorik eman beharrik, kotxe hartu, jun eta ikustea. Gipuzkoako paisaia gaixoi dago. Hori esan da. Hori ondorio bat izan da. Izan da, baso ustiapenaren ondorio bat. Eta baso ustiapen hori diru publikoak inegitea handi batean. Diru publikoak sostengatzen du, baso politika hemen. Zertara bideratzen da eta nor favoratzen du diru publiko horrek. Hori da galdera. Esan behar da, naiz eta terreno jabe gehiena txikiak izan da, egia da, zelera txikien jabe izan, horiek ez diala favoratuanak dianak politika hontatik. Politika hontatik batez ere favoratzen dira lur jabe edo baso masa handia dituztenak eta industria. Horiek ateratzen dute etekina politika hauetatik. Jabe asko daudela terreno txikiekin bai, eta bain ora ezean. Oso ondo ez dakitela zer egin. Krisi batean eta galdezka zer egin behar duten beren terrenoekin. Beraz, favoratua berriro diot, ez dia behin da berriro baserritarrak eta kaletarrak eta jabe txikiak bai horlakoak askoak eta gehiengoa dia kopuruan, jabe kopuruan, baina ez pinudin masa azalera kopuruan. Hoi beste batzun eskutan daude eta askotan ez dia pertsonalak, dia enpresak. Esate baterako, adibidez, kutxa, sekulako subentzia jasotzen dituna. Eta hortaz ere hitz egin dezakegu. Orduan, kontua zein da, baso politika honek, baso jabe handiak eta industria favoratzeaz gain,
guztiona den eskubidea zapusten duela. Ze guztiona da ingurumen osasungarri bat eukitzeko eskubidea. Eta politika honekin ingurumen kalteak izugarriak dira eta gaina etekin ekonomikoetan ez dira neurtzen. Egurra izango da baliagai berriztagarria, egurra sartzeko baldintzak kaltetzen ez baditugu. Eta egurra sortuko da soilik eta bakarrik lur emankor batean. Eta gaur egurra edo basogintza politika horiek sustatzen diren eredua da monokultiboan oinarritutako eredu intentsiboa. Eta horrek eskatzen ditu oso teknika agresiboak. Esate baterako matarrasa edo fumigazioak eta bezalako olako tratamentu kimikoak. Gurea bezalako orografia aldapatsu batean matarrasa astakeri bada. Eta nahikoa da ikustea euriosteko egun bat konturatzeko zenbat lur doan gure ibaietan eta denbora gutxian zenbat agertzen den gure itsasoetan. Zientoka eta zientoka urte ontzen behar dituen lurra botatzen du abari gara denbora oso gutxian itsasora. Eta begibistaz ikusten da. Neurketa gutxi batzuk india eta astakeri bada, baina nahikoa da begiratzea. Gau, lurra nola ontzen da? Gure basoak berez dira hostozabaleko basoak biluztu egiten dira neguan. Biluzten diren hortan horbela botatzen dute eta horbelan ustelketa hortatik ontzen da lurra basoan. Eta hori bizidunek egiten dute. Hori da prozesu oso geldoa, denboran mantxoa, eta ez da berdin gertatzen, hostozabalekin eta pinua bezalako horriekin. Oso mantxoa eta gizakiaren eskalara egokitzen ez den prozesu bat, gu ari gara oso turno gutxitan, 30 turno gutxi batzutan, hori zapusten. Lurrak kaltetzen, lurrak antzutzen. Eta hori guk uste dugu administrazioak ezin duela utzi. Horren aurrean, gu bere garaian 2012an administrazioara aldaketa eske joan ginen, proposamen batzuk egin genitun, eta berriro bueltatekoa 2018an bueltatu gea, iakasik berdina eskatzen egoera antzeko edo okerragoa delako. Eskatzen duguna da, mendi publikoetan basoak, berezko basoak berreskuratzea, diru politika horiek horretara bideratzea, eta jabego pribatuan dauden mendietan hor ingurumen kalteak neurtzea, eta ez ustea berreskuragarriak ez dian kalteak edo itzulezina dian kalteak gertatzen. Datu bat ematearren, 2018ko diru laguntzen datuek ikusten egonez gaur arratsaldean, noski mendiak eta natura zaintza sailak ematen dituna, hori bai da, sail hori baita, natur kontserbazioaren arduraduna, natur ustiapenerako nekazaritza daukagu, baina, klaro, natur kontserbaziorako sailean, hor daukagu kontserbazioa eta baita ustiapena batera, egurgintza, ez dituzte berizten partidetan. Partida horietan, berariaz natur kontserbaziora bideratutako dirua 1,5% da. Beste guztia egurgintzara bideratzen da. Bada osati bat, interpretagarria dana, eta hori ere onartuko bagenu kontserbaziorako iristegea 1,5%. 1,85% egurgintzara doa Gipuzkoan. Diru partida horietan. Guk uste dugu hori ez dela onargarria. Eta badauzkagu erremedioak. Badaude hainbeste txosten, badao ezagutza, aurreko legealdian guk ezinbestez uste gendu sortu behartzala bioaniztasun mahai bat. Mahai horretan batera landu behar dialako naturaren kontserbazioa eta ustiapena. Gu ez gaude ustiapenan kontra hori egin behar da, ados gaude sektorea hor da, baina, klaro, kontserbazioarekin orekatu behar da. Eta hori ez da oinun. Orduan usten dugu mahai batean, bioaniztasunan kontseilua esan gendun mailan elkartu behar diala bi begira da horiek, eta behingoz basogintza modernizatu behar dela. Basogintza da aurreko mendean, ingurumen kalteak neurtzen ez dian ustiapen eredun batean. Hortik aspaldi atera ginean. Beste sektore guztitan modernizatu gea, eta modernizatuak gaur esan nahi du krisi ekologiko globala kontuan hartzea, mundu globalizatu hontan. Hori ez da gertatu. Basogintzan. Oraindik jarraitze deu ingurumen kalteak neurtu gabe eta horiei aurre egin gabe. Guk uste deu horri erremedioa jarri behar zaiola, hasi behar dugula egurra estan beste etekinak ateratzen basotik eta egin daiteke, beste lekuetan egiten da, neurtu egiten da, baina beti ere ingurumen kalteak kontuan hartuta. Ze hori egin ezean, bioekonomia, ekonomia zirkularra, horiek oso zalantzagarria dian kontzeptuak dira. Lurra ez da berriztagarria. Erentzian hartu deu eta errentan dakau. Ez dakau eskubideik lurra antzutzeko. Orduan, hori da aurreneko baldintza. Gure ustiapen ereduak ezin du edo ez luke utzi behar lurra antzutzen. Eta horren arduraduna batez ere eta bereziki administrazioa da. Eskatzen duguna da, baso politikak aldatzea. Hau ez baita pinu baten edo beste baten kontua. Kaltetutako eta hainbeste, esango genuke, matarrasekin eta horrelako teknikekin
antzutasunei eramandako lur horietan berdin da kriptomeriak sartzen ditugun, eukalitua sartzen ditugun, osearraio sartzen dugun. Lurran emankortasunan baita egongo da hortik ateratzen dugun guztia, eta ez basogintzan, Basogintzan bezala, abeltzaintzan, nekazaritzan eta lurretik atekina atera nahi dugun beste edozein ustiapen eredutan. Hori da jokuan. Gure etorkizuna da jokuan. Eta Gipuzkoan berriro diot, 180 baino gehiago basoa beharko luke, eta baso horretan pilatutako lurtzoruaren errentagarritasunetik edo horrek eman digun emankortasunetik iritsi gea gaurdaino. Hori da jokuan gure ustez. Eskerrik asko. Arratsaldeon, ni Itziar Barinagarrementeria naiz. Eta, bueno, ni Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea naiz. Eta irakasle talde batek egindako lan bat aurkeztuko dut. Lana ez da zehatz basogintzari buruzkoa izan da landa lurren erabilerari buruzko lan bat. Landa lurren etorkizunean ze alternatiba, ze garapen alternatiba aplikatu eta ebaluatu ditugu alternatiba ezberdinak. Lan hau egin dugu Mutrikuko, Gipuzkoako udalerri bat da Mutrikuko landa lurren gain. Eta aukeratu genuen Mutriku, batetik gurean inguru industrializatu batetako herri bat delako, baina landa izaera gordetzen duen eremu bat delako, eta naturgune babestu bat ere bat duelako Arnoko mendigunea. Orduan, gure helburua zen pixka bat ikertzea ze alternatiba zeuden eta baloratzea alternatiba ezberdin horiek. Orduan, abia puntua izan genuen, landa lurrak, beste baliabide naturalak bezala, gizarteari ematen dizkiola balio ezberdinak, ezta? Bai balio ekonomikoak, errentak, lanpostuak, eta beste aipatu dituzuen hainbat bezala, baina baita balio sozialak, kulturalak, edo klima regularizazioa, ura, eta bar. Eta, orduan pixka bat lan egin dugu talde disiplina ezberdinetakoak, aritu gara geografoak, ekonomilariak eta matematikariak, eta egin dugu ebaluazio bat aspektu ezberdinak landuz. Baita ere aipatu, duritzen zitzaigula beharrezkoa, bertako landa eremu horretan bizi den jendea, bai lurjabeak, bai herriko udala, diputazioa, teknikariak eta bar ere gurekin lanean aritzea, ikuspuntu horiek denak informazioak hartzen digutelako eta iruditzen zaigulako importantea zela jasotzea. Orduan, ez naiz asko luzatuko, prestatutan eusken diapositiba batzuk, ez ditut jarri, baina diagnostiko bat egin genuen lehendabizi eta ikusi genuen Kantauriar isurialdeko beste leku askotan bezala, nekazaritza ia desagertzea zegoela, gelditzen diren ustiapenak direla beste sektoretan ari den jendearen errenta osagarri bezala aurrera eramaten direnak. Eta azken 50 urtetan behintzat nekazaritzara erabilitako lur eta alarre asko gaur egun baso bihurtu direla, ezta? Eta azken momentu honetan krisian dagoen baso eredu bati bat, ez? Eta baita ere aipagarria iruditu zaigun lur gutxi dugula hemen, Kantauriar isurialdean nekazaritzarako egokia dena edo orografia bereziko gune batean gaude eta hirigintza presio altua jasaten duen inguru batean. Pixka bat hortik abiatuta eta hainbat bilera eta elkarrizketa egin ondoren planteatu genituen etorkizunerako 5 aukera nagusi edo egon daitezkela, ez? Bata zen gaur egungo politikekin jarraitzea, bai nekazaritzan eta bai basogintzan, eta horrek eramango luke gaur egungo egoera aurrera segitzea, diagnostikoaren ildotik. Eta gero beste 2 aukera ikusten genituen. Batetik nekazaritzan, eredu tradizionala ez dakit alde batera utzi edo bakarrik ere ari da bera jaisten, ez? Orduan, kalitatezko eredu batetara jo edo kalitatea balio erantzi bezala izango duen nekazaritza eredu bat sustatzea batetik, eta hor 2 maila edo planteatu genituen, eta beste alde batetik basoari dagokionez, bertako espezietan oinarritutako baso eredu bat edo sustatzea, eta horre 2 maila jarri genituen, bat izango litzateke gune berezietan edo Natura 2000ko guneetan bertako basoa bultzatzea, eta bigarrena bai gune horietan, baina bai lur zabalagoetan ere bertako basoa bultzatzea.
horiek etorkizuneko alternatiba bezala. Eta gero esan genuen, bueno, eta ze irizpide erabiliko ditugu alternatiba horiek baloratzeko, ez? Ze irizpide ekonomikoak oso importanteak dira, noski, baina beste batzuk ere importanteak direla konsideratzen dugu. Eta irizpide ekonomikoen artean, lanpostuak hartu genez azken, bezala, konsideratu genituen errentak. Jasotzen diren errentak, bai nekazaritzaren-gatik, eta bai baso ustiapenengatik. Aztertu dugun lur horretan. Eta ekonomi arloan jarraituz, baita ere konsideratu genituen kostuak, kostu publikoak. Eta, bueno, kostuak nola baloratu, nik uste dut oso gai zabala izan daitekela ez, hemen diru laguntzei buruz hitz egin dugu, eta guk ere diru laguntzak konsideratu genituen, baino beste hainbat kostu ere konsideratu litezke ez, gero komentatuko ditugunak. Baina, bueno, guk konsideratu genituen errentak, laguntza publikoak, gero, neurtu genuen baso mota bakoitzean eta nekazaritza ustiapen bakoitzean dagoen bioaniztasuna indize batzuen bidez, eta paisaia ere neurtu genuen indize batzuen bidez ere, balio kulturalak, landaredia eta bar hori geografoen lana izan zen. Eta baita ere neurtu genuen, uste dugulako importantea dela sozialki, bertako produktuen konsumoa udalerrian, eta zenbateko lotura dagoen edo zenbateko bizitza edo zenbat jende bizitan eta bar landaremuan. Egin genuen balorazio bat, errentak eta kostuak eurotan jasoaz, paisaia eta bioaniztasuna indizen bidez eta besteak era kualitatiboan baloratuaz, eta, ez naiz luzatuko gehiago, behintzat lortu genituen 3 emaitza nagusi edo. Lehenengoa da aukeretan okerrena edo zein supuestopean dala gaur egungo politikekin jarraitzea. Gaur egun dugun informazioarekin eta egindako balorazioekin tokian bertan alternatibarik okerrena zala egungo politikak edo dinamikak aurrera segitzea. Eta 2 alternatiba ateratzen zitzaizkigun egokien bezala. Bat zan, nekazaritza eredu berri hori edo kalitatezko produktuetara eta merkatu berezi edo kalitatea eskatzen duen merkatuetara zuzendutako eredu hori sustatzea alden gehiena edo maksimoa, eta bigarrena zen bertako basoa sustatzea baita ere ez soilik gune babestuetan, baizik eta baita babestuetetik kanpo ere. Ez bakarrik Natura 2000ko eremuan kanpoan ere. Eta, bueno, gero azken kontraste bat egin genuen, emaitza horiekin alde batetik parte hartu zuten eragileen artean edo, Mutrikuko udala, baserritarrak, baso ustiatzaileen elkartea eta bar. Eta ikusi genuen, bertako basoa bultzatzea planteatzen duen alternatiba horrek, zenbait sektoretan haserre handia pizten zuela edo sortu zuela edo erantzuna jaso genuena izan zen gutxienez haserre handikoa. Eta bukatzeko egin genuen inkesta bat herri osoan, aleatorioki muestra bat erabiliz, 290 piko enkuesta eginez, eta aldiz galdetzen baldin badugu herritarreri orokorrean alternatibarik desiatuena edo bertako basoa sustatzea den planteatzen duena da. Orduan, ze ondoriotara iritsi gara, batetik esan bezala egungo orain dugun informazioarekin jarraitzea orain arte egin denarekin aukeretan okerrena dela. Eta bai nekazaritza eredu berri bat bulkatu behar dela eta bai baso eredu berri bat ere bulkatu behar dela. Naiz eta baso eredu berri honek zenbait eztabaida edo gatazka sortzen dituen, ez? Batipat, nolabait esateko balio ekonomikoak jasotzen dituen taldearen aldetik eta nolabait kostu ekonomikoak edo bai paisaia edo bai beste hainbat kostu izan litezke esatearren suteak sortu ditzazketenak edo iturburuak agortzeak sortu ditzazkenak, edo abar, gizarte osoak jasan behar dituen beste karga horiek edo bitaldetan sortzen den eztabaida hau, azken finean da, neurtu dugunarengatik
nork eramango ditu balio positiboak eta nork jasango ditu kargak edo kostuak edo ez. Bai ekonomikoak eta bai ekologikoak edo bai sozialak. Bueno, nire partetik pizkat esplikatzia bai, aldundixa tokagu jakunean, pizka kudiatzia, mendiko zuzendaritza tokau jakun kudiatzia eta habitat naturalen saila, ez? Eta, bueno, hor egin genduan diagnostiko bat, eta diagnostiko horren arabera erabaki batzuk hartu gendua zen. Pizkat banatzeko dirua, beste politika forestal batzuk, baso politika batzuk martxan jartzeko, segaitxikan. Bueno, guarkutzi ginen, baseuala hor gaixotasunak basatozela gora. Ez bakarri fusariun, bere garaian bakarri garai hartan gehien bat fusariun buruz berbaitzen zan, oso gaixotasun larria, deklaratu beharrekoa, derrigorrez deklaratu beharrekoa, bai estatu mailan, bai Europa mailan, estatuak Europari deklaratzen dutxa, badauela gaixotasun hori, eta orduan neurri batzuk hartu behar dira. Baina, ja garai hartan, 2008an ari naiz berbaitzen, ja bere garaian ja agertzen zen banda marroia deritzen dutxaun gaixotasun hau. Eta ikusten zen, gora satorrela, ziztu bizian. Hau ez da gauza berri bat. Eta hau, oin planteatzia asuntua, bueno, oin fumigatuko du dana eta jazta, oza, 0tik 100 pasatzea, hor diustu tartean egon diala, bueno, hor txosten bat dago, 2018ko txostena del sektor de la madera eta bar, hor sektorea berak onartzen dau presioen aldetik eta sekulez dela ondo olakotxe gardentasun larregi, presioen inguruan eta bar. Bueno, bai esan behar da, eta ni uste gauzak diala, mai gaina jartzeko hasiera-hasieratik danak, gero eztabaida bebai, mutur guztiak ikutzeko, esan behar dela bebai, gaixotasunekin be, egon dala pizkatu olakotxe, bueno, en fin, gardentasun falta, bueno, bai, alako zehose bat. Osa, ez jakonen boten, bere gara ez jakonen mon, esakan garrantzizia, de hecho, uste kuarentenarik ez dela egon, eta justo banda marroia, Europaren arautegian dago organismo bat Europa mailan, esaten da bena, dala espezie A2, hau da, egin behar diala praktikas de kuarentena, claro, horrei kuarentena eta olakotxe hitza jartzea oso gogorra da. Neurriak oso gorra dira. Eta bere garaian komentarizioak izazean beste instantzia handixau batzutan, Eusko Jaurlaritzan kasu, horrek legedia zorrotze erabiltzia izan leikela pinuaren akabera Izuraldi Kantabriko osoan. Bueno, hori izan zen 2015an. Ja paso diala urte eta ikusi dugu gaixotasun hori lehertu indara nola baitz. Hau da problema bat, ego-mendebaldeko, Europako ego-mendebaldekua. Hau Europan ez da existenten problema hau, ez da belako erabiltzen ez pinurik ez eukaliptorik. Hau da gure arazo bat, dakagun arazo bat. Ni kompletamente ados indozuen irakurketaken bioekonomia eta guzti hori. Oin, eta espezionak eta txarra esaten dozunean, ni be ados. Osea, ados zentzu batean, esatean dutxu, Nafarroa mentatu dozue, 120.000 hektarea pago, horre be bioekonomia sortuko dute, horre be enplegua sortuko dute, baina beste errimo batzukin. Orduan, guk dionestiko bat hori ingenduan. Berez, ja, pinuaren landaketa beruz atorren. Berez, inungo politika berririk aplikatu gabe. Zeraitxekan, basarri txarra, eta diputazioa dakan eskumena da, produkzioan, lehen sektorean, gero transformazioa da Eusko Jaurlaritzaren eskumena, gu zentratuta hortan ikusten genduan, basarritxak gero eta diru gutxeo irabazten zebala basokudeaketakin. Basarritxar, basarritxarra. Ez dut esaten, 30 hektareatik gorako jabeek. Horre dake bere atal propizioa baso elkartean, eta nire ustez, horre dia benetan agintzen dutena baso politikan horrek eta papelerak eta muebliak eta bar. Baina alternatiba badare. Eta joango niz, 3. atalean alternatibetara. Baina orduan ze hori ikusitza, pinulandak eta bera doiala, bera soiala ja, 2011-2015 tarte horretan mila nabarmen, beste sistema produktibo hauak bilatzen zitxoalako basarritxarrak, bai larretara pasatzea pinarixak, diru gutxi emoten zotxelako, bai sakan puntan biren isa esakakolako ateratzen rentable hori ateratzea, edo hainbat arrazoia gaitxik. Edo sagarrondoa sartzeko, edo oiu otegi bat jartzeko, edo larretara pasatzeko geixenak, hori hola. Bueno, hori ikusitza, esaten genduan, administrazio publiko moduan, zerrei heldu biotxau. Ikusi genduan, sektorea behar zebala benetako bultzada bat. Eta berrikuntzako lurralde batean gaure gare ez. Hau da,
beste sektore industrial batzutan, beste sektore produktibo batzutan, industria 4.0 eta barber baitzen da. Diru horre nora bideratu. Bueno, orduan guk pesau genduan lehen eta bizi, mendi publikoetan, 11.000 eta piko hektarea mendi publiko Gipuzkoan, udaletxekuak, bai diputaziokoak, gehien bat udaletxetan, banatutakoak, erabila publikoko mendixak, batez be, hor ardura bazakala diputazioak alternatiba bat planteatzeko. Hau da, segetxikan mendi publikoetan, mendi publikoak izan behar daia landaketa produktiboak. Eta orduan joan ginen hori eraldatzera. Eta diru laguntzak ez, porque hori administraziokoa zian. Orduan, ingenduan, planteamentu antipolitiko bat, porque planteaketa genduan, 30 urtetan, horrek eraldatzea. Batzuk, pinua moztuta, beste batzutan lagatzen bertako landaredia eta poliki-poliki ordezkatzen bertako landaredia gaitxikan, bueno, eta barrez, hori atatzen zian, 11.000 eta 400 hektarea, eta ingenduan prebizio bat, 4 urtetan, egintzailean erotezen tartian ero gutxi gora bera, horrek zeaterako zan hortikan. Batatzen zen mordua lanpostu, sektoreantzako, mordua lanpostu, mordua, ez dakit, urtian 15.000 jornal, totalian emendakat daturen bat, 3 urtetan bateatzen ziren, 3 urtetan bateatzen ziren, hau da datu bitxi bat, ez? Baina, bueno, 54.000 jornal, ero olakotxe, hau da, lana sortzen zen, eta gainera, pizka lidergo ero hartzeko aldundixak, kasu honetan erakunde publikoak, gauza berri batzuk jartzeko. Ez bakarrik, eta ez bakarrik hau natura 2000 egunetan, ez, uste genduan, eta usten dugu gundiokan administrazio publikoa dakala ardura bat, planteatzeko gauza berriak etxeko. Eta gauza berri horrek egiten dira beste toki askotan. Dago sistema da ditzen dela Prosilba, non erabiltzen dan, gu landaketetan etxen duguna da naturaren kontra burruka. Eta diru mordo bat gastatu naturaren kontra gure landaketak irabazteko. Prosilba daka beste ikuspuntu bat. Dala, naturak emoten daben atikan, hortikan atera probetxo geixen. Eta hori inleike, bianiztasuna zainduz, zehetxikan, azken zian zare lanian bertako ekosistemekin. Eta bianiztasunak eta ekosistemek bertakuak suspertzia, nik uste dela, bertako administrazioak inbiar lukien, bintzat, erronkaren bat, erronka. Hau da, kasu honetan, ikusten genduan bebai, beste gauza batzuk pasatzen ziala. Adibidez, arau foraletan, mendiko arau foralian, dala pizkat arautzen da bena, aprobetxamenduak noalin behar diran, eta beste hainbat gauza, rekreo, camping, hainbat gauza, hor bere garaian basauan limite bat, 160 aldapatik gora ez erabiltzeko makineria astuna. Hori kendu egin zan, hori desagertu zan, arau foraletik, desagertu zan. Bueno, guk orduan planteatu genduan bintzat, ezien bez hainbeste hektarea, baina, bueno, importantiak ez, eta plantatzen genduena da, bintzat, 150 aldapatik gora, klase agrologika 7.2, oza, pizka terrenua dare antolatuta aldaparen arabera. Zikpaken, da errementzia bat informatikoan, hor agertzen dira ze aldapadaken. Eta horren arabera, baimentzia edo ez baimentzia. 150 arteko maldetan, hor adibidez, baimen berezi bat ateratzia. Pistetatik ez ateratzia malda ondixetan. Bale, pun. Eta orduan, alternatibia ze plantatzen genduan, eta guk, hasi beharko luke, bera administrazioak, adibidez, Prosilba moduko sistemak, eitzen dira Europan beste toki askotan, horrek martxan jartzen. Ze etxikan mix energetiko eta berba eitzen danian mix energetikoa, bebai leiken biz bat, mina egurrarekin bebai. Hau da, oin momentuan egurratik ateatzen dan balioaren 180 tartian dator pinutik. Pinutikan dator, eta asalera okupatzen dena badat totalian ero 130-135 tartian ero egongo da. 130 tartian. Bueno, nik uste dut, zentzuzkoa dara eta gaina, komenzutan hau, akordioetara iritsi behar garala, derrigorrez bestela, oso favore txarra, oza, gare kaltetzen bai jabeari, jabe txikixari, haundixari, eta sektore osoari. Fureba badare Europan, nola industria transformazioa bebai, lan iliken perfectamente bertako espeziekin, hau da, nik ez dut sinisten bez, espezie produktibaz, sino produktibaz, nik uste dut, bai pagua eta bai askunde geldoko espezia produktiboa diala, eta bueno, externalidade asko emote ditzu gehiago gizarte eta bar, bueno, zehetxikan ez behatu porcentajia,
Eta joan pizkat orekatzen, dana dakauz arrauz guztiak otar batian, dala pinua eta eukaliptua, porque claro, inork ez dau berbetxe, baina datorrena da eukaliptu eta gero eta gehiago. Eta naiz eta Eusko Jaurlaritzatik esan, arduratzen dozku eukaliptuarena, bai, baina azkenien fina hori pasatzen da. Sosaren elkarteko ahots kualifikatu batek esan dau. Inoz zuen izango zen orain pinua sartzi, eta de hecho paleta batek karri dozue, sekuoia, kriptomeri, ez dakizer, ordezkatzeko horiek. Hombre, hori pizkat kontraesana da, fumigazio eskatzearik, ja presatzari gara la fase B, ja jendeak ez da pensatzen pinua berreskuratu leikenik kan, holan behintzat ezautu duen moruan. Orduan, mixe horretan, 180 pizkat, emon bidea bertako espezieri ikerketakin, karakterizazio teknologikoekin, ezaugarritze teknologikoekin zertako balixo dauen aritza, porque hori emoteo pinuakin danetik egin laikena, eta bale, ados, baina hemengo egurrak eta hemengo egurren ezagutza historikoa hori galdu indou, eta hortik hanbe bai, ateralik ez ezaugarri teknologiko batzu zertako balixo daben, abe bat aritzana edo lizarrana, 40 bider 30 eta bar, horrek ezaugarritu erabilizateko eraikuntzan esan duzun moruan. Eta bueno, ez da, bukatuko, eta gero jarritxuko. Eskerrik asko Roke eta guztioi, benetan bete digin duzuela 10 minutan zuen lehenengo aurkezpena. Bueno, hemen gauza asko entzun ditugu, nik irekiko nuke lehenengo txanda bat zuen artean entzundakoak akaso puntualizatzeko, hemen basoa eta landaketa beriztu eginda, hori gustatuko litzaidake hortan sakontzea eta ze iritzi dauden mai osoan. Baita ere ikusi da bai sektoretik eta nola ez bai konservazioaren aldetik jasangarritasuna aipatu egiten dela, baina akaso modu ezberdinetan ulertu egiten da kontzeptu hori. Orduan, batak besteari irekiko nuke lehenengo txanda bat prezizioak eskatzeko eta galderak egiteko zuen artean. Ez dakit izateko daukazan guztiak galdetzeko do, hastia egingo doan, baina... Denok hitz egin behar dugu, beraz, mesedez neurtu denborak. Bueno, lehenko eta behin, basoa bai edo basoa ez. Basoa, pinadia zer dan, bueno, hemen nik uste leziko kontua da, guretzako ez da oso importantean niretzako behintzat, nire aitikek, pinadia joten zanean, basora noa esate ban, nire aitek baite, basora noa, da pinadia joten zan, nire inguruko guztiak basora esaten dabe, eta basoko lanetan dabiz, nire inguruan dabiltzan guztiak. Orduan, niretzako basoa da. Oin, irudian daukagun baso pristino imaginari hori, bueno, beste baso moto bat, guztian niretzako dira basoak. Batek egingo ditu, karakteristika batzuk eta beste batzuk besteak, baina niretzako, bueno, niretzako ez da gai nagusi bat, lezikoarena baino eta irudikamenarena baino. Bueno, gero, matarrasen kaltea. Matarrasetan, kalte nagusina ez dira matarrasak. Kalte nagusina dira lurzorua zelan prestatzen den, landak eta aurretik, eta lehen egoten ziren metodoak nahiko agresiboa ziren, baita, hori ikusten dugu eta ikusi egin eta oindela 10 bat urte, nik ezagutzen den eremuan bintzat, Bizkaian Gehiago eta Araban, igual Gipuzkoan gutxiago, baina ja esate baterako buldozerrak eta basotik atera ziren. Ikuste izan ez, buldozera lana ina aldabe agian ondo, sarritan txarto. Orduan hori, nire ezagutzen duen tokitan bintzat, proposatzen da kentzea, eta ja retroskaudora dabiz, horretan lurra ikutu barik egiten. Orduan, pistatan, zabaltzen diren pistak eta horre be erosio leku bat da, eta higadura sortzen da horre zaindu behar dira, eta hor be ikusten dugu, era hobean egin behar dira, eta hor hobetzeko gauza asko dagoz. Matarrasa bera, denitzako egin alda, higadura barik. Eta segun ze baldintzatan da hori, ez da, baina, bueno, dara egiteko. Beste kontu bat, berbain duguna da, nola finantziatu beste baso mota bat, ez da? Eta basoak, egurgintza, basogintza. Badakigu, zer den basogintza eta zer den egurgintza. Badakigu, gaur egun, baso jaueri inbertzioa eta dirua epinen duenari, zer kemoten dion dirua. Eta sinisten dugu eta nahi dugu, eta gureko gunke eta zarritan rebendikatu dugu, erderaz deitzen dena, pagos por servicios ambientales. Basoak emoten ditu, beste onura batzuk, ez dauki merkaturik, balorea, kristona, dano esaten dabe ekonomilari guztiak, kriston balorea dago basoan, motrikun, kriston balorea, bai, eta, nork emon behar dago diru hori orduan, pagos por servicios ambientales, bale. Hainbeste ordu eta urte egon gara hori aztertzen. Ikusi duguna da, gatsa dela diru asko hortik etaratzea. Eta egurrak emoten duen diruaren zati bat erabiltzeko asko gustu berkor da. Orduan, zerbitzu ambiental horrek,
gehitu eta onditu behar badiez, basogintzari, klaro baietz, baina baita etekin ekonomiko atarata bai beste alde bat, bestean ez dau dirurik gure gizartean, honako gauzak ordaintzeko, eta da hori, nik ez dakit zein den proposamena, baina EH Bilduk esate baterako Bizkaiko Junta Orokorretan proposatu dabe norma foral berri bat. Eta norma foral berri horretan, metodo Prosilba, olakoak esan dutena, da ja pasatzen ari beste toki batera baita, proposatzen dagoena da, eta hori ordaintzeko, epini daigun ordainketa bat urtean hektareako hainbeste. 300 eta 500 hektarea bitartean. Eta hori, zenbat hektareatan? 10 hektarea, ez. 100, ez. 1000, 10.000, 100.000 hektarea, zenbat diru urtean, hori egiteko, hori kontuan eukin birko luke, eta da hori. Ez dut, seguruti askori eukingo, baina itziaren, ez dut ulertu gezo handirik, baina ez dutena ikusten da zelan sustatu hori eta zelan helduzarien sistema horretara, hain ona izango balitz, berez sortuko litzateke, ez da, orain arte, eta esan duguna, 20. mendearen hasieratik orain gora arte, logika ekonomiko, sozial eta natural batek aurrera egin dau eta gauza sortu da. Oin, zein da proposatzen dana, ez dugu ikusten logika hori zelan sustatuko litzateken hori, ez da, orduan, galdera gehiago. Eskerrik asko Josu. Seguruenik erantzuna daudela, nik esango nuke Itziber, lehenengo interpelazioa, hor dago berizketa bat, zer da landaketa, zer da basoa, zergatik zuretzeko landaketa ez da basoa. Ezin garelako ulertu, terminologian hasten badima dugu, eta hori da arazoa. Argi dau, zergatikan jendeak ez du hitz egiten landaketetaz eta basoa erabiltzen du. Eta egia dalako, hain 100 urte, gure mendiak bilutsik zeuden. Eta orain erabiltzen dugun hitza basoa da, baina karo, nahi dugunean bere esazten den ekosistema baten berreskurapena hitz egin. Eta hori bereiztu nahi dugunean gizakiaren eraginez, sortzen den landaketa batetaz, hitzak behar ditugu, bestela nahastu egiten gea. Seguretzat oso ezberdina da, bertakoa eta bere esazten den ekosistema baten berreskurapena, edo gizakiak helburu produktiboetarako bideratzen duen landaketa batetaz hitz egitea. Guk hori bereiztu beharra ditugu, guk eskatzen duguna da, uste dugulako hala behar duela, natur baliabideen ustiapena eta kontserbazioa bereiztea. Hori garrantzitsua da. Karo, natur baliabideen kontserbazioa eskubide izateaz gain bete behar bada herritar guztientzat, lehen osan dudan arrazoiengatik. Hortik ateatzen den ustiapenaren balioa batzuk jasotzen dut, eta eskubidea daukate, guk ez dugu inoiz esan ezetz. Baina ezin du izan guztion eskubidearen kaltetan. Eta hori da gu jartzen dugun muga. Eta hor, bai, matarrasak, teknikak hobeto egin daitezke, negargarri gaizkin dira, Europako lur galera hundiena neurtu dira hemen, eta ez dira neurtzen gehiago, sektoreak esaten du neurtzen ditula, baina ez dizkigu esaten. Eta gu jartze gara errekei begira, eta harrite deu. Astakeri badalako benetan, Lurra ez da baliabide berriztagarri bat, gure denbora eskalan. Ez da. Hori galtzea da, azkenean hortik ateraldan etekin guztiari uko egitea. Horrek ezin du izan. Eta olako krisi batean sektoreak esaten digunean, ez, eutxien bihar diogu daukagunari, esatezu kontxo. Eta nola gaina, oxido kuprosoarena esate baterako, hori da, zientzia ikusi duen batentza da, esinistekoa da. Hilebete batean, diputazioak, Gipuzkoakoak esaten du, ez daukala baliabiderik, orain daukaun banda marroia horren krisi egiteko, eta hilebete berandu jaurlaritzak esatigu estrategia badaukala. Koniferoen basoak, berriro, koniferoen basoak, hemen, berreskuratzeko, hemen ez daukagu konifero basorik. Hori beste latitude eta klima batzutako kontua da. Gu dauzkagu konifero landaketa asko, baina basorik ez da hemen tokatzen. Gure basoak dira Ostozabalen basoak. Hori izaten digunean, ez dakit nun, ez dakit noiz, ez dakit nola egindako ikerketa baten emaitzekin, esatezu kontxo, zientzia ez da hori, Zientzia beste prozesu batzu ditu, beste oinarri batzu ditu, ez dut esango inoiz iritsiko ez dianikan, kalkulatzera ze oxido kuproso kantidaderekin egin alda zerbait. Baina planteatzea herrialde baten azalaren erdia baino gehiago, fumigatu behar duzula aire solako produktu batekin, ez guke, sendagileek, biologoek, danak esan dute, baina zertan nahi gea. Nola saiestu behar dugu produktu hori erreketara eta aurreko sistemetara iristea Gipuzkoan? Jakinda oso kaltegarria dela. Nik ez dakit zenbat espezie urtar dauzkagun arriskuan asko kontserbazio planak einda edo itear dirutza gastatzen. Eta oain esate zaigu,
debekatuta dagoen aspaldi teknika batetik, abionetetatik bota behar ditukutela olako gauza bat, jakin gabe zein izango da horren emaitza. Hombre, eta hori, azkeneko galdera, nork ordaintzen du? Sektoreak, bere errentagarritasunetik? Edo guztiok, diru publikotik? Eta hor dago, eta karo, guztiok ordaindu behar baldin badugu, eztabaida horretan, guztiok egon beharko dugu ba? Egin beharko du bat diru publiko horrekin zer egin nahi durunen eztabaida bat mantentzeko modua, eta horregatik diot, bereiztu ditzagun, basogintza eta egurgintza, ze basogintzan guztiok egon behar dugu. Eta natur kontserbazioak ere bai. Egurgintza sektorearen izango da, gu horrez geha sartzen. Baina basogintzan bai, Eskerrik asko Itziber. Bi kuestio, ez? Eta azten zu, nola errentabilizatu, ez? Eta guk uste duguna da, ez dela soilik kudeatu behar errentagarritasun ekonomikoari begira. Osa, badaudela hor beste balio batzuk, eta batez ere beste kalte posible batzuk, gizarte osoa jasango dituenak. Orduan, azkenean, nola errentabilizatu importantea da, baina ez da galdera bakarra. Zergatik, azteko, errentagarritasun ekonomiko hori jasoko dutelako lurjabeek eta sektoreak, ezta? Eta importantea da, eta inork ez dio kentzen importantziarik, importantea da. Bai, baina badaude hainbat kuestio, ez? Eta, bueno, adibidez zuek, ari zarete erabiltzen zifra batzuk enpleguari buruz, eta nik dauzkat, eta hortxe dauzkat, orain dela, adibidez, 2006an Eusko Jaurlaritzak argitaratu zuen Eusko Jaurlaritzak eta Euskal Herriko Unibertsitateak egindako lan bat, eta hor daukat, eta 3.000 enpleo hitz egiten zuen. Eta gaur, bai, eta erakutsiko dizuet, ekarri dut bazpada, irakurri dudalako, ez? Orduan, nola neurtzen da, ez? Zer sartu duzue, edo zer aldagai konsideratu dira, ze enpleo mota sartu da hor, ez? Ze adibidez, duela urte batzuk ez dutukatuko baserritarrak eta baserritarrentzat eta baserritik bizitzen jendearentzat basoa importantea izan etzenik. Baina gaur egun, zenbat zenbat nagusi, zenbat lurjabe bizi dira baserritik? Oso gutxi, ez? Oso gutxi dira. Oso gutxi dira. Orduan, errentak importanteak dira eta lurjabeak bere eskubide ekonomikoa dituzte eta hori ez dugu kentzen edo ez dutukatzen, ez? Eta hola da. Eta orain dela urte batzuk oso importantea izan dela nekazarientzat ere egia da eta ez dutukatzen ere. Baina orain, soilik errentagarritasun ekonomikoan oinarrituta planak egitea edo aurre ikuspenak egitea iruditzen zaigu oso mugatua dela, ez? Badakigunean, badaudela hasteko eta ekonomia arlotik jarraituz, hainbat kostu gizarte osoa jasaten dituenak, diru laguntza zuzenak, evidenteenak, ez? Baina adibidez, eta guk ez ditugu baloratu, baina baloratu ditezke, adibidez, Portugal edo Galizia edo suteak egon dira, ez? Azken urteetan, batipat, monokultiboko landaketetan, nork pairatu du hori? Bai ekonomikoki, bai ekologikoki, eta bar, ez? Edo, adibidez, eukaliptoa sartzen baldin bada, eta ni ez naiz biologoa, baina uraren oreka, uraren zikloa nola ikusiko da, zein izango da etorkizuna, eta nork pairatuko du hori, eta nork jasango du, bai kostu ekonomikoa, bai ekologikoa, eta bar, ez? Orduan, hor badaude, zeinek eramaten ditu onurak, ekonomikoak, eta hor dago gizatalde bat, eta zeinek eramaten ditu kostuak, ekonomikoak, ekologikoak eta sozialak, eta hor gaude gizarte osoa, ez? Orduan, soilik errentagarritasun ekonomikoari begira, uste dut gaur dakigun informazioarekin ez dela kabala erabakiak hartzea, hori hasteko. Eta gero, esaten duzu, ze erabilgarritasun du ikerketa horrek, edo zer fundamento dauka, edo zertarako balio du, ez? Bueno, balio du, behar bada, nolabait, pila jarri behar ditugula argi gelditzeko, ez? Bai, administrazioak politiken bidez, bideak markatuz, eta bai, akademiak aurkeztu gaituzun bezala, behar bada ikerketak eginez, merkatu berrieri espezie, eragin negatibo gutxiagoko espezie, eta bar. Eta ni Nafarroa naizenez, bakarrik esan, Nafarroan adibidez, gaztaina ondoen landaketekin eta bar, ari direla ikerketak egiten, ikusiz, ze moduz erantzuten duten gaixotasunetara, eta bueno, hor badagola saiakera bat, eta Nafarroan bezala beste hainbat lekutan, osea, posible da, saiatu behar bada ekonomikoki momentu batean sektorearentzat mingarria izan daiteke, baina bueno, beste balio asko daude eta beste gizarte oso bat dago, ez? Orduan, soilik errentagarritasun ekonomikoa eta epe laburrera begiratuz uste dut ez dela
gaur dakigunarekin bidea. Eskerrik asko Itziar, bueno, zure erantzunetik alderak ere sortu dira. Oskar eskatu du hitza, baina akaso lehenengo Rokek erantzun beharko luke... Eske pizkat zaila da, guazten garenean eurak hitz egin daude 10 minutu, hitz egin daude guk esanari buruz, eta guk nik ondion ez dut erantzun eserreri. Josuk bota dio Bizkaiko eredua Rokeri, eta ez dakite Rokek nahi du. Aztu jata asuntua, nahi bozu pasau Euskarri eta gero erantzuko. Esan izen importantia, igual. Ni batzutan botatzen dut faltan, batzutan bai sentitzen dut igual hitz egiten dugula larregi errez, eta igual ekonomiari buruz joatia gaitxik parteka. Nondik urteten dabe datu horreik UPV-tik, ekonomia saietik, sarriko. Gure badozu, ipini algara kontaktuan, norkatara zauen horre datuak, ze segurazki zautuko dozu, gentia. Orduen, hau ez da egin sektoriak, hau egin dau, hau da txosten 2018koa, UPV kataratakua, eurakin jakua, dauz datuak guri ez jakunak izten ondo, Baina guk bai, barkatu, oindan ere txanda. Gura ginuna zan ataratzia dokumentu bat objetibua. Eta zu daturen bat atara dozu, ez tozkuna izten ondo egisa da, mezke UPV kataratakoa da, ataratzen badau sektoria, orduan presio aldetik eta komentau dozu. Orduan, eske hau holan izen bida. Hombre, zuen artien ipintzen badozu esalantzan, gu ez dakit, Alemanira jungo gara, holako estuditxuek itxen, eta hau da 2000 da bostekoa. Ez, 2005 ez, barkatu. 2015, bale? Daukazue, nahi badozue, ikusteko edozein tokitan, eta gure webian ataraldozue. Gaur berriro, uste dut noiala etxera, bioekonomiari buruz hitz egin barik. Ze, klaro, kondizinuak diez, ipintxia, honek topiak, ez dakik kaferi eta holako industriari ipintzen jakon, hori baso aldetik, konparak ezinuak, eta guk inoiz ez dugu orduen hitz egingo horri modeluari buruz. Hombre, galdetu dotzu nian Josu, ez da izan, ez da la ulertu, eske, gero komentau duzu, ustiapen aldetik, ekonomikoki, ez da la, guk nik pentsetan dut argitsi dotela, hitz egin dut nahiko horreri buruz, 3 zutabeak edo 3 ardatz printzipalak bete behar direla. Zuk esan dozu, ekonomikoa bakarrik ez dela begiratu behar. Argi, hori uste donik lehen hau esan dutela. Baina zukoin komentau dozu, mutrikuko opzio horretan esaten zala, esala junbier betiko formatora, ekonomikoki eskigualetzan emoten, baina gero beste gauza batzu begiratu behar dira, argi dau. Bai, baina ekonomikoki be bai. Ze, klaro, basoa danena da, mendixa danena da, baina Gipuzkoako 175 pribatua da. Osea, kostuak beste baten dako. Eta pribatuak, dabi sartzen, euro bat hartzen danetik, diru laguntzatik eurak ipintzen dabi, 3. Errexea da esatia ez, ezken igurot, 3 zutabe horrek, lehen esaten eban horra etxizelan, beti urteten da, gure eban komentau, eta ondion ez toztazu erantzun zeren haitzen dugu bitxar lehiua, zeren haitzen dugu etxia, komentatzen dozu aritzana. Ninoia sektore honetan 20 urte baino gehiago, eta egonaz egurra eraikuntza eitzen. Nik, behitxu, hone modeluak eskatzuenak guztetan basoaren kudeaketa, mendiko kudeaketa, zuaitz kudeaketa, nahi dozuna, monokultiboa 132an, 132, ez 180 Suezian edo paradigma de la sostenibilidad. Orduen, azkenian ikusten duguna da, zelan ez dugu hitz egin behar bioekonomiari buruz, ni bai guro dut zer esatia. Estrategiak eta bioekonomian apostuak doiaz, adibidez, egurra eraikuntzan eitxiana, baina egurra eraikuntza altueran. Nik esango zut industrian egonazela urte asko, aritzakin zerrein aldan eta zerrezin danein. Eta etxe bizitza horreik altueran eta produktuak 180 egurrezko eraikuntzan ezin diezein aritzakin. Ein aldiez, altzairu batzuk, ein aldiez, segun ze strukturak, hemen ez diezenak ordaintzen. Ze, hemengo enpresak dabizeitzen lan, Alemanian, Inglaterran, holako herrialdetan. Ze hor bai dago apustu bat, horreri buruz eta produktu horrekin lan eitzeko.
Aritzakin gaur egun ondion, eske hori asko pasetan da, daude demagogia bat, eske gaztainonduak Nafarroan, gaztainonduak, jo, nos lo has puesto a huevo, baso osasunan, arazo bat euki badau espezie bat gaztainondu izen da. Eta ez dau, gaztainonduriko inbendixen, oin gaztainonduak epineko, eta gero ze merkaturako, zeitzen da gaur egun gaztainoakin. Hombre, etxe bizitzakein aldiez, bai, bueno, baserri bat ingu, eske esabizie konturatzen, gu gabizitza egiten beste gauza bateri buruz. Gu gabizitza egiten horrelako herrialdetan, da bizaitzen kotxeko gurpilak. Honi botilak, ja nanozelulosatik etortzen diez. Hau da apostua. Aritzakin? Por favor. Orduen, nahi dozuenean bioekonomiari buruz hitz egiten dugu. Ni perfecto, eta... Hemen biologorik badago, ekonomilariai ere, eta gogoa seguruenik bioekonomia eta hitz egiteko. Osea, ez dezagun aurre ikusi... Baina eske aritzakin apostua itxia bioekonomia itxeko da totalmente, vamos, de locos. Nik aritza... A no ser, barkatu eta, bakarrik hogei segundu, igual hori ez dut azaldu. Estrategia, bioekonomiko estrategia hori, da gu daukogunakin daukogun industriarekin. Ze bada usolako formatuak. Castilla-La Mancha, Castilla Real, sí, bioeconomía basada Francia. en caza, bueno, Francia, bioeconomía dauka estrategia de construcción de madera que alucinas. Se daus en el 6% eta gure daue igo al 30% de Alemania. Construcción, no setas y caza, como Castilla-La Mancha. Es que hemen daukogun industria da itxeko hori. Bai, baina Frantziatik etortzen da madera enrollo. Mordo bat. Dare exito industrialak altzairuetan, altzarixetan adibidez, enpresa bat ez dut esango izena, izteko zeuan, kristone galerekin, muebliarei dedikatzen zotxan, ez di hemengoa di parraldekuak, eta izen, bueno, hemen espabila enbia da, mutiok, ugazen espabilatzera, egizki da, esan da, eta eitzen dabe, ekartzen dabe, madera enrollo, aritzana, Frantziatik, dake, hitzarmen batein da, baso publiko batekin, basoak gobernuak kudeatzen ditu Frantzian, eta etortzen dira tonak eta tonak aritza onutz. Beste enpresa batek irabazi dau el concurso, irabazi zeban de la mayor mezquita de Europa. Inda aritzakin, aritz laminatua, porque aritza be eraldatu laike pinuakin in laike moruan, eta beste espezie asko bebai eraldatu laikez, eta asko, eta azpi produkto mordo bat atera de la bioekonomia. Bueno, ese zinua, lage da momentu bat. Baina, ese zinua da, hortara mugatzen duak. Laga ditxu gure bertako basoak, eskina batean, lahata, eskina batean, ezin da ikutu, aritz bat be, gaurko egunia ezin da ikutu aprobetxamento bat egiteko, hortara joan gara. Baina, asuntua da, Europako egomende baldean, hau da, hemen, dakaula kriston arazoa espezie hauekin, bai eukalituarekin eta bai pinuakin. Nei bada onartzea hori, baina kriston arazoa. Gaitzak ja jota daka. Zuek baso elkartetikan zarete beste espezie batzuk proposatzen. 55 urteko turnokuak, sekuiak, kriptomeriak, eta zeitzik ez bertakuak. Asturiasekin zebalak esogarritze teknologikoa gaztainondoana. Eta lizarrana bebai. Eta beste espezie asko. Eta asuntua da, teknikia zein da, gutxia hogaztau baso mantenimendan naturak emoten dozkulako duan, eta joan aukeratzen zueiz batzu, oin, hortarako biada kooperazioa jabeen artean bebai. Behar da gutxienez prosilban sartzeko, por cierto, aldundi guztiak, instituzio guztia dare sartuta prosilban, dala Europa mailako sare bat, nundare baso eredugarriak, nun nahi joan laike ikustea baso eredugarri horrek, eta ze numeroak ateatzen dian, porque rentagarri dia. Eta ez bakarrik egurra ateatzen dalako, bebai onguak eta, Gipuzkoar geixena joaten dira, Nafarroa ongo bila, hor zoze dirua muitxuko da, egisa da, perretxikuken izin dala mueblerik egin, konforme, hor konforme, baina beste guztien, esate dutxute beste espezie guztiekin, eleike kristolara. Oin, ikertu inbia da, gogo eukibia da ikertzeko eta bide berriak irekitzeko be gogo eukibia da. Oin, enrokatzen bagara, eta nik hori ikusten dutxa sektoreari defensiba horretan, ez? Eta defensiba horretan, ja pizka esaten da hor, zuen auladi, hor ikusten da pizka eta auladia bai, ez? Defensiban jartzen zarenean. Osea, gu, uste osordo etxeugula Javieri, uste osordo etxeugula herrialdeari, akordio batzute iristia. 180 dirua jasota, hau da, produzion final agraria, benetan basarritxarri iristen jakona, basokudiaketati da, 115 Gipuzkoan, 117 Bizkaixan, eta erkidego autonomo zuan, batazbestekoa 109.
Zuk esan dozu moduan, badago beste modua, Nafarroan dakau. Hau da, nire ustez, dauzkagun ezaugarri orografikoekin, dauzkagun aldapekin, eta hor dauzkat azalerak jakiteko zen badaren 50 gorako azalerak, eta hor nola sartu dan pinua, zehaztak eixak indian. Eta ni, benetan, India. Ni nau, pizkat aurrera, etorkizuna begiratzen, eta zeileikeu alkarrekin oneri bueltia emoteko. Eta pentsatzen dut, ez jartzea, onena dala eukitzia, mendixiak, lurrak zainduta, kubierta permanente batekin. Hau da, basoak ez egotea, ez sekula soilketa bortitzak, porque horre bakarri behar ditzu pinua, soilketa masiboak. Bertako basoak, bertako ekosistemek, behar dutena da, eta lurra mantentzeko geixen behar dana da, eta lurra da kapitala undixena, lur barek ez dago, ez oin. Claro, hau bedia landak, eta ez gaitxe zen, basoa ditze jauken, nahi txitxe beba, eta nibe basoa noia, eta pinaixan nahoian, oin ja, pinaixan zeban tokixan kristona ez ditxe edakat. Eta ondiokan biziri nau, eta espero dut nire hilobak hori bai, hori bai ahaztu, nik ikusikot gero guztiak edan, ni uste garai hori be pasau dala. Eta gauzak esan bidea moruan. Eta etorkizuneko baso politika bat gauzatzeko niretzako ezinbestekoa da, lurra ondo zaindu. 10 tona hektareako neurketak eman dia. Hori da ez dakeri bat. Hori erosinua, gadurak eroandako lurra. Horrek emon dia ez du iso. Bueno, hasi geitxezen, ados baldin bagare horrek ekiditu behar dira, hasi geitxezen etxeko ze ebaluazio ambientala eitzen dan, eindan jarduera eitxikan, eitzen dan jardueteka. Eta beste gauza bak eskagarri xaua, gaixotasun esaten dugu, zenbat hektarea dare gaurko egunian, bai Gipuzkoan, bai Bizkaian, Gipuzkoan suposatzen dugu geixo, zenbat hektarea dare gaurko egunian lugorrixan. Zer ritmokin ateratzen ari dan egur hori. Hor, dakau, hori isiltasun osua, horren erantzuna da, normalian isiltasuna. Eta hor, egon leike gertatzen bebai, hor, kalte ekologiko bat, izugarria ez dakiguna, porque gare fumigazioa bai, fumigazioa ez. Eta gian, oinarrizko beste arazo bat dakau horren diokan, konpondu gabe. Josuk, erantzune dizu. Bueno, lehenekota behin, espezie buruz, ari garenez, eta ez beste gauza, nire ustez garrantzitsua batzu diz, espezie guztia duke beren arazoak, baina, kontua da, gu ez gaudela bertako espezieen aurka inundik inora. Osa, esan dodana, hasieran da, hemengo zuaitzez estalitako azalera, gehitu dala batez ere, landaketa forestalakin direlako, basoa espodotu ditu bier, landaketa forestala pinuaz, niretzako basoa direnak, egin dira, eta horregaz lortu dugu, estalita eukitea gure basorik, eta horti sortu dira. Eta ikusten badozue, 1995 argazki hori, orduan esan baso ostozabalak eta esenak, gehienak hor dagoz. Da gainera, ni gustatzen jata ikustea, zen niri guraso esaten zidaten gauzak ez neban niri buruan sartzen, hain aldaketa nabarmena izatea, eta ikusten dut, eta handagoz, eta alan dago. Eta, bueno, ejertzizio oso ona da. Horren kontra ez gagoz. Baina, bueno, hor sustatzen badugu, horren kontra egon zarren, Gipuzkoan, ez eta beterako, 148ko landaretza, eta bertako ostozabala dira. 148. Eta 148 horrena, 172, hiru laurden, pribatua dira. Pentsau, zenbat gauza egin aldugun hor, eta zenbat gauza egin alizango genituzke, esan, epinide iguzen horrek balorean. Emuen dugun hori adibidea esan, zer ingo dugu honekin gizonak? 56.000 hektarea dagoz Gipuzkoan, ostozabalekaz. 56.000 hektarea. Da, bale, gehiago behar ditugu? Bueno, gehiago behar ditugu, baina ez dakigu zer egin 56.000 honekin. Eta, bueno, bai, Nafarroa behituko dugu. Bale, behitu dugu Nafarroa. Nafarroan, geixotasunak sartu ziren bai Fusariona eta bai Bandamarroia baino leheno. Eta handik onutz, etorri dira, eta ekialdetik mende baldera datoz. Geixotasun honek, bai Fusariona eta bai Bandamarroia. Han pentsatu zuten, insigniza kendu arren, hemen beste espeziatu daukagunez, hor konpon. Insigniza itxiko du bertan bera, bale? Eta sustatuko dugu, bertako landaretza, sustatuko dugu kalidadezko egurrak eta beste. Hasi ziren egiten, bai, kontuz, horretan, gure aurretik beste asko indabe, eta ikusi aldugu, eta ikesi aldugu, eta badakigu, gauza asko orduan. Orduan sasoian inziren landaretza, landaketa asko, bertan bera ezer ez dabe balio, egurrerako baino ez dabe balio.
Ze hori bai dela basogintza intensibo bat. Nahi badazu, kalidadea intentsiboa behar duzu. Eta hemen, gure merkatutan, sartzen diren, Ameriketatik eta beste toki batzutetik, baita, frondoz asko datozenak, nire lagun batzuk, baita, eroaten dabe, 1000 hektareako landaketak Virginian, da beste toki batzuetan, eta dira, intensiboak, boskes naturalesek eta honesek itxeden moduen, lehen Extremaduran eta loko tokitan. Orduen, posible da, ereduak ez daigun inori engainau. Osea, bertako landaretza nahi badugu, zainoin behar dugu, inbertsio behar dugu, baina gero, badaukagu bertan, hainbeste, 56.000 hektare bakarrik Gipuzkoan, bitu, aproba egiteko, eta ikusi zelan egin. Horren arira, gu belanean gabiz, eta gu ikusten dugu, hori guretzako erronka bada, ez dut azterik emon lehen, erronka guztiak esateko zintzu diren, hori erronka bada. 56.000 hektare horrekin, jakin ez egitea, zelan horri, maitziketara, karo, kontua da, ez badugu kudeatzen, da, bardina esatea, abandonatuta dagoz. Kudatzen badugu, Prosilba erara ez dakiz zer, bai, baina, bestela, abandonatu dagoz. Eta Prosilba erara, horra joateko, ez da gaurko gauza. Orain dela 15 urte, Prosilbako arduradunekaz, da Espainiako lehendakariagaz Nafar bat, esatuko zuzuk ere segurutik, egon gara, eta hainbeste bider berbetan, eta hainbeste ordu, eta bitu ez da, Jesus. Ipini dezu, adibide bat, eixu baso bat, ipiniko dutzu basoa, ez daidazu, zelan egin, joangora ikusten, eta ikusiko dugu posible dan, ez dugu sinisten. Karo, kontu da, resulta que pinuagaz, ez pinuagaz está posible. Claro, eredu asko, dira, estalpea behar duten landarak, beto dulbasa, pagoa, eta ez dakitzen, baina euski asko behar dutenak, esate baterako, pinua bera, baina bai aritza, euski asko behar dabe, barrido bergeneratzeko eta dauri, eski Prosilba zera txartok gelditzen dira. Eta oin, resulta que klima aldaketa dela eta edo kanpoko aberea direla eta, kontua da, bere saltasuna dituela, guz gaudela horren kontra, gainera ikusten dugu, egin daigun, ikusi daigun, eta gainera gu lanean gabiz proposatzeko, honek eztare guztiok, zelan egin, badaukaguz, erdia, ia, daukagu honako egoeran. Osea, esan duguna lehen, Euskal Herrian mosten bada dira urtean 2 milioi metro kubiko, daukoan azaleran, mosten dira 150ko azaleran. Beste dana daukagu... Esan duzu abandonatuta, itxi berez dago konforme. Kudeatuta espadagoz, niretzako dagoz abandonatuta. Gero evoluzio ona txarra dukien, hori kasualidadez ikusi beharko da nora dan, baina guk ez dugu ezer egiten. Bai, eta, bi gauza, batetik, hori erantzungo diot, baina lehenbizi nik nahi dut bioekonomia zitzegin, baina zure aspektuan. Hasi zarete, orain dela, ia 200 urteko argazki batekin esanaz, nola zeuden Gipuzkoa, hemengo baso guztia Bizkaia ere bai soilduta. Ze ekonomia klase izan zan hori intzuna espada bioekonomia? Bioekonomia definizioz ez da zertan hona izan. Bioekonomia izan daiteke barbaridade bat. Eta hala izaten ari da, segi oian zera hauetara, Amazoniak eta olako tropikoetako jonetara, astakeri bat izaten ari da, eta hori hemen gertatu zan. Ez eta hori hemen gertatu zan, hainbesteraino geure lurralde guztia soildu genula. Ontzigintza, hau bestea bioekonomia zan, egurrarekin, behitu zer eragintzun horrek. Horrek ez du balio, guri ez dugu balio behintzat. Ez dugu horta bueltatu nahi. Horratik esatet, bioekonomia zitzein dugu, baina itzein behar da beste modu batea. Bioekonomia egurrarekin modu horretara sistema honen baitan ezin da. Gu bezalako densidadea, populazio densidadea dukan herri batetan, horrelako ereduak onartzeko asko hitz egin behar da. Asko. Nekeza dalako eta beharko du gutxienez, guk defendatzen dugun olako bioanistasunaren kontseilu bat. Serio, berriro, horrelako eszenarioak ez eragiteko. Eragin ditugunak bezala, zuek esaten dituzu, argazkitan ikusi aldialako. Bioekonomian oinarrituta. Soildu egin genitu, Bizkaia eta Gipuzkoa. Egurra ateratzeko. Ez dugu olakori nahi. Beraz, nahi dugu bioekonomia zitzegin, baina jasangarria bada. Bestela ez. Eta garbi dago, orain arteko ereduak ez diala jasangarriak izan. Eta bi, karo, esaten duzue, hau eta bestea eta egur horrekin eta ze, sektoreak egin beharko du ahalegin bat, ez? Rekonbertsio horretan egur horri atera bide bat ateatzeko. Dinonik, hori ez da gure ardura izango, sektoreak egin beharko du eta atera beharko du, uste baldima da behintzat, horretara joan behar dula, ni horren aizartuko, hori izan erarlo. Bestea bai, mendi abandonatuen kontu hori. Baso abandonatua egurgintzarako. Karo, guk esaten dugu gu ez gaude eredu horren alde, guretzat basoa ez da egurra.
Zuen arloko bati behin entzun nion, base naturalak definitu zituen kajon desastre modura, jota ama gelditu nintzen. Kajon desastre bat, baso natural bat. Guretzat hori da, gaur behar dugun ekosistema bat, gure ingurunaren osasuna berreskuratzeko. Kontua zer da, horrek egurgintzarako ez dula dirurik emango, ados gaude. Horregatik esaten dugu, sistema aldatu behar dela. Basogintza ezin dela egurgintza bezala ikusi, eta orduan, gutxienez, diru publikoak berbideratu behar direla egurgintza ez favoratzeko. Eta bai, segurazko baso jabei egurra estan etekin bategatik ordaindu beharko diegu. Eta akaso ez da etekinaren gatik ere. Agian denboragatik ordaindu beharko diegu. Bertako basoak ikusi nahi baditugu. Eta denboragatik espada, igual, lurrak erosi behar dizkiogu. Auskalo, badaude. Korredor ekologikoak egiteko planak Eusko Jaurlaritzan, baso mantxa txiki horiek lotu eta bioaniztasuna berreskuratzeko. Planteamendu ezberdinak, eta horregatik baso politika aldatu behar dugula esaten dugu. Ez du ezer lortzen espezie bat besteagatik ordezkatzeko, eredu hau mantentzeko. Eredu honen barruan, argi dauka hau, etekinik ez da, zuek esate zuen bidetatik. Horregatik esate deu, eredu aldatu behar da. Eta gaur ordaintzen ez dian kontzeptu batzugatik, ordaindu beharko dira zerbitzu ekosistemiko horiek. Hasi beharko dugu horiek kalkulatzen, horiek bideratzen, eta herritarrak, diru publikoa delako, hasi, gu pres gaude, etzaigu usten. Etzaigu usten, 4 urte bukaeran lortu gindun bioanistasunaren kontseilu bat sortzea, etzun denborarik eman biltzeko, eta gobernu aldaketarekin ez gaituzte ez da elkarrizketarako onartu. Guk ez daukagu sarrerarik administrazio publikoan gaur. Euki gendun, Rokeren legealdian zorionez, hori iritsi ginen, zerbait ulertzea, proposamen batzukitea, onartu zitzaizkun, entzun zitzaigun, beak badakize sufrituzun, guk ere bai, asko, iritsi ginen zerbaitetara, posi gaude, ikuste deulako aldaketa posible dela administrazioan, baina hortako behar da borontate politikoa, lehengo administrazioan bukaeran badare argi adirazi zena, eta oraingoak izan estuna. Baso politika berri bat aldatzeko. Orduan, hasi, guk desiatzen gaude, bioanistasun kontseilu hortan eseritzeko. Desiatzen eta aditua daude herri honetan. Natur kontserbazioan, ustiapenean ere bai, hemen zaudete, baina kontserbazioan ere bai, Aditu handiak daude ekologian, aditu handiak daude natur konservazioko arlo guztietan. Guk hoien maire ekarri nahi ditugu, hor dauden interes kontrajarri horietatik beste norabide batean jartzeko baso politika. Guztiontzat onuragarria izango den norabide batean. Kuriosua da, askotan, debatean ere ustez, enfokiak endo, itxen da, egon bidan lekuen, emoten dau, gabizela hitz egiten, Euskadi guztiari buruz. Datu alen ematen ebana zan, 132 hori sortzen dau, 180 baino geixau, sortzen dan, produzitzen dan egurrana Euskadi mailan. Eta hori da, askotan eztabaidatzen danean, parte hori. Kuriosua da dinot, guk joia aspalditxik gabiz Europa osotik bidaiatzen asko, egon gara Alemaniako bioekonomiako klusterra lehena izen zana Europa mailan eta munduan, egon gara eurekin gauz lanien, proiektu Europarretan gauz, eta kuriosua da, Alemanian adibidez, egon ginen nian, Finlandian bebai egon ginen oindala urte eta erdi, eta kuriosua da, talde ekologistak die sektore, eta ez diegu baino onauak, Alemanien eta Austrian, aldapakin, eta askoz be intensiboa diez, gure dozunean itzen dugu viaje batara, eta ikusten dugu zelan dabizien lanien eta zelako aldapakin. Horre ez da kuestionatzen ezer. Badakizue, los más radicales ecologistas de Europa, Partido Verde, Baden-Württembergen egon gara oin, eta partiduan, dauzenien boterian zeitzen dauie. Estrategia, pliego de condiciones, construcción en madera. Estrategia, biomasa, bioenergia. Eta ipini dauie, segun ze hiriburutan, gure badozue pasukotzuet, da radical total. Zeda, egurrakin ingodozu, egurrakin ez dozu eitzen, baina demostratzen badozu ezin dozu lain egurrakin. Holan doiez. Eta hemen, guk ikusten dugu, talde ekologistak eta zuk esaten dozu, ez dakit ni foru aldun dixan eukidozun erlazinoekin ulertuko dozunez ez naz hartuko, baina gurekin ez dozu euki harremanik. Bat bez. Nik gustoko jaten, egin dugu presentazioa basotek. Ni zuen lekuen egongo banit,
Behintzat, ze planteatzen zabizie? Zentzua dauka, ez dauka zentzurik. Gu bai sentitzen gara beti, kritika badauela, eske pinua, txarto dago kudeatzen, eta ez gauz horren alde. Ez dakizu ze gabizen planteatzen, entzun izan dugu, segun ze forotan, ez dela egizia bioekonomiako estrategi hori proiektua dauku. Ja gabizeitzen produktuak egurretik aterata, petroliotik datozen produktuak ordezkatzeko. Orduen, horre gauzak, ni benetan, harritxu itzen dozte, zemen pinua beti egonda eztabaidauta, beti. Eta hortik hasinbiko ginen. Bueno, gero zuek argumentau aldo zuen, nahi dozuen moruen, baina pinua beti egonda eztabaidauta. Batzutan arrazoiakin, beste batzutan arrazoi barik. Eta ekologistak beste leku batzutan dauz bultzatzen sektore bat eta industria bat, zebarkatu ipintzen dozue askotan Nafarroko eredua. Ze hori oso politxada joateko iratira asteburutan, baina Nafarroak ze industria dauka bioekonomian oinarrituta egurrian? Oso gutxi benetan, Ez hemen daukaguna eredu bada. Eta ze lotzatu inbigara, ze batzutan, gara, ez, baina eske hitz egiten dozu, eske industriarako bakarrik egonda, barkatu, eta hori zer da, txarra, edo ona, industriarako industriak egin dau, inbizauena, horretan referente badia askotan, egurrera ikuntzan, zerrategian ondixen ape bai hemen dauku, eta hori zer da, niretza da, eta barkatu datu bat, ipitzen zinuna aritzena, hori estepzino bada. Hori ni ezautzen dut enpresa, eurekin egondan hau, eta harreman hona daukat, estepzino bada. Beste datu bat botatzen dutzuet, Euskadi mailan bertako industriak erabiltzen dabien egurra, 70% bertako egurra da. Verdadero, kilometro zero. Dauku hemen posibilitate batzuk ziklua izteko eta erabiltzen dugulako bertako egurra, baina kristona, beste leku batzutan, kanpotik dator, baki zuzen badator horrek kontratxagozuk esaten duzuna, eredua ipintxia hori, estepzino bada, 2%. Ze beste, 28 beste autonomoi batzutatik dator. Hombre, guazen hitz egiten benetako gaiei buruz, ze azkenien esatia, eske pinuan kudeak eta ez da ona, eske ez dakizar, baina eske, zue daukazu estudixo bat, gu daukogu beste bat, eta orduan hor egongo gara, beti, eta burruka izango da ez daki noiz arte, baina ez gara ipiniko ados. Eta uste dut, hemen dauzela gauzak lantzeko, eta guk bai sentitzen gara zentzu horretan, guitza egiten dugu bioekonomiari buruz, eta inork ez tozku galdetzen, segun ze lekuetatik, ze forotatik. Klaro, esan dozu ez, eske, zelan pinuakin eitzen dozuelan, ez tozte balixo. Hostia, ez pinua, dinu gaur egun eitxendan kudeaketan eitxendan moduan, Gauza asko daude, baina esaten duzunean zuek eskatzen zarete gurekin biltzen, ez duzu gure beharrik izan? Eta bat, nik gure arlotik ez daukagu interes berezirik egurgintzarekin eztabaidatzeko, hori ez da gure borroka. Egurgintzak bere eukiko du, bere bilakaera, industria bada, sektore bada, garatuko da, gure ardura da egurgintza horrek ingurumenean daukan eragina. Eta hor bai sartzen gara, eta hor administrazioa da horren arduraduna. Eta horregatik jo dugu aurrenengo momentutik administrazioara. Ari dagokiolako hemen partida honetan, konserbazioaren eta ustiepenaren hortan arbitroa izatea. Administrazioari dagokio ingurumenari dagozkion kalteak saiestea. Zuekin, ni oso gustu, baina ulertuko zu bezala nik ez dizut asko lagunduko zure sektore horren bilakaran, ez dakat interesa hondurik egurgintza. Bai, zergatik ez denboraik ez daukatelako, nahiko lan badaukat. Momentuz nahiko lan badaukat, ez itxoen, guezka profesionalako, hori zain nizun, interesatu honaiteke, baina nire interesa beste non bai dao. Dao, momentu honetan daun, krisi honetan, ingurumenaren aldeko politikak sustatzean, hori da niretzat urgentea. Pinuana esan duzu, pinua betidanik egonda eztabaidatua, gutxienez Gipuzkoan, hala da, eta esango izut baietz. Pinuak diru asko eman du, hori ez da ukatzeik. Hemengo baserri asko berritu dira pinuan diruarekin. Pinua izan da urre beltza, hala deitu izan zaio. Baina arazo badauka, monokultiboan oinarritutako edozein ustiepen intensiboak, hori baratza batean porruak landatzeitunak ondo daki. Asirik nahaztez pau, behin da berriro porru, hasi berdinarekin, atera sartu, baratza ongarriztatu gabe, danoak iguse gertatzean. Barbetxoan utzi behar gutxinez, bestela hortik ez dezuetekin ikateako, hortan nahi geha. Eta pinuekin ze pasada, oso denbora gutxian, soroak zianak,
Orduan bai abandonatu zian, jendeak utzi zulako baserria eta herrita juntzalako. Eremu zabalak golpea bihurtu ziala pinudi, eta turnoak golpea etortze zian. Paisaiaren eremu handiak golpea matarrazaz berriro biluztu itezian, eta sartu berriro, eta hori paisaia nabarmena zan, eta horrek eragiteu batzungan mintzat, harridura, eta, bueno, oso ondo ulertuko espaure, badaki oso naturala hori ez dala, eta kalteak eragite itulare bai. Horretik onda kuestionatua, monokultibo eredu hori izan dalako paisaian impacto handia izan duena. Agrikultura del monte deitzera ditu zaio, botaniko bat entzunion. Olako eredurik ez da Europa osoan. Einbesteraino, nik ez dizutukatuko botanikoak esan zuen. Azalerak monokultibo batekin, hain denbora laburrean, horrela estali, eta ustiapenarekin, turnoa dagokionean, soiltzen direnak. Hori egin dugu, 2, 3, 4 turnotan, 5. hori daukagu mendian. Eta hori, begibistakoa da, Horregatik gaude hemen. Bukatu zia joango gara, Josuk eskatu du hitza momentu enten, baina, bueno, gero baten batek nahiko balu galderarik egin, oaintza da momentua. Vale, ni, ja, urtea be aurrera jote jakuz, eta ja, urte asko darogu elkarrezketak eta honako gauzak, eta ni sinisten dut, benetan, alkar berbain eskero gauzako botu lortzen direla, hola beti ondo, bueno, ez dut, gauza ondo iten direnak, hola gertatzen direna. Batez ere bideiak batera egiten baldin baduzu ez? Bai, baina kontua da, esate baterako, hemen gestio jasangarriaren kudaketa, gestión forestal sostenibleko zertifikazioa garatu zanean, hemen, PEF hasi ginenean 2002-2003 urte haietan, hor behingoz, Europa guztiko ministroak, ingurugiroko ministroak adostutako kriterio batzuk ipini ziren, da adierazle batzuk, esateko zer negurtu behar dan, gauza bat jasangarria dan, edo ez, esateko, bueno, behingoz, badukagu nun negurtu, eta nun negurtu eta negurri horrek, eta zertifikazioak emoten dauen onurak, da, argazkiak eta alditugula, eta argazkiak txartu ateratzen direnean, negurre ipini behar dituzu horreko betzeko, eta hori da zera. Orduen garaian, zan gendu, bueno, hau, zagaitik ez zabaldu daigun talde ekologistekin, unibertsitateko profesore askorekin, zuen profesore izan dako batzuk eta egon ziren, egin gendu zen gitxienez 6 batzar, ordu pilo bat egin, bertan, eta bezan, bueno, basikeran, emoten dago bide bat, guztioen artean indaigun, eta kontua da, txartu ikusten duguna eta gauza ikusten direnak, hobetu daiguzan, 2003an berbetan gabiz, urte batzu pasa dira, hobetu daiguzan txartu egindakoak, eta eta hori, sektoreko lanak maiganean epinita, sei batzara egin da gero, eta bertan bera gelditu zen dana, azken baten esateko ez gu sekulez gara egun, 6. batzarrean, guztia bukatu gendunean, aurkezpena baino zean falta, ez gu sekulez gara egungo, sektorearekin olako gauza bat, atzean apoiatzen dugu moduan, baina da, ipintzen dugu gure lana eta baldintza eta indikatzailea maiganean esateko zer dan hobetu behar dana, eta saiatuko gara hobetzen aldan negurrian, eta horren atzean ez arango, ez gu sekule bez garango sektore forestalarekin, mai baten, publikoan, bintzen. Esan du, bertan bera, handaukat, hartuta bloka handi baten, batzar guztietako bilerak orduan. Holanda, baina, kontua da, esan duzuna, administrazioara joen behar zara ez gurekin ez dekozulako astirik edo den alako haitik. Ondo dago, baina nik horrepe eta beti hemen ikusten ditudan gauza asko eta asko, beti behar egiten duzu politika forestala eta olako kontuak. Politika forestala, barik, Roke zube, komento duzu, hemen jenteak, bakoitzak bere basoan eta bere terrenoan ikusten dau zer egin behar duen eta pizgarri batzuk ipini aldiakoz gauza batetik bestetik edo debeku batzuk. Debeku batzuk ipini aldiakoz da batzuk, debekua nahiago dabe, esan debekua ipintzen dugu pizgarria barik noruzkoan. Alanda guzti, erabakia bakotxarena da, eta politikaria ipiniko dabe, baina kontu honetan, nik ikusten dudana zarritan, eta oin, eta neko nuke gaitzaren asuntua ez dugu ia jorratu, baina nahiko nuke, eta ikusten dudana, da arma politikoa bezala erabiltzen ari dela. Da ikusten dugu. Orduan, ez da izango hori politika forestal, arma forestal bat baita, beti zalantzan ipiniko gozo batzuk, ez dakit, emoten dago.
Baina bai ikusten duguna, geixotasunagaz, gu larrituta gagoz, arma politikotzat hartzen dela. Eta esate baterako, argi eta garbi ikusi da, partido politiko batzuek sustatutako udaletxe batzuk, ze jarrera egiten ari diren, Gipuzkoan bati bat. Bizkaian, kasu baten, horrek oso itxuri beste ide bat dago. Baina, hori bai, eta nik bai izate nahi nukena da... Hor galdera bat egin nahi nautut. Eta da, horren aritik. Politika forestalean no kaldien behar du, merkatuak ala legebiltzarrak? Politika forestala, dinotena da, ni izaten nabilena da, politika forestala da goza bat, eta politika forestala ez dakit egia esan zer dan, laguntzak dira, legeak, debekuak dira, hori da modelua, ezta? Orduen, azken baten, herritarren ordezkariak egin beharko dabe, hori noski, pasan astean egon ginen baita Bizkaiko batzarroroko horretan azaltzen, gaitzaren asuntoa zer gaitit eta zelan da zer dan, eta hemen gaur emonalizen dugu, baina askoz datu gehiagokin joan ziren, eta gehienak galderak eginda, zalantzak gehienak azaldu genduzan, eta politika, desde luego, bain beharko dabe herritarren ordezkariak. Baina, etorrita gaitzaren kontuari, momentu honetan, gauz, momentu latz baten, ez dago esan beharrik, inoke esateko, ikusi baino ez dago, klaro, ikusten duguna, momentu larria da. Sektorea txarto dago, propietariok dagoz azarre, triste eta zeriparik. Eta beste aldetik minduta. Minduta, ze erabiltzen ari da euren mina, euren kaltea, beste gauza batzuetarako egiteko. Baina gaur be, hemen, ez dut, galdetu dut, zein da alternatiba daukaguna. Eta inok, ez dau esan Euskal Herri guztia fumigatuko danik eta ez ezer. Esan dana da, tratamentuak egingo direla, dirigiduta. Esan da, galdetzen da benean inor. Baina ez badu galdetzen, jentea esaten dau, eske hori toksikoa da. Toksikoa da, hartzen ez, edo ez, baina hori jakin beharko da, ze baldintzatan, ze dosietan, eta zeran egiten da, baina inok ez dau galdetu. Eta ino galdetu orduko, ja, debekatzen ari dira udaletxe batzuk, igual, hektare bat ez daukiena, baso publikoa, baina, kriston pare gelditzen da periodikotan, hori pinita, eta inok ez dau galdetu, eta ikusten da, arma politikotzat ibili aldala batzutan. Eta kasu honetan, proposatzen ari dana da, azken baten, kaltetuta dauden tokietan, kenduz, urek eta ibaiak eta dauden tokitan seguriadeko buffer batzuk, metotakoak edo den alakoak. Besteak, etxe bizitzetan eta zoroetan eta dauden tokiak kenduta, da hortik gelditu da erdira edo herria baino gutxiagora, eta beti baldintzak eitekotan produktu tosikoa ez dala inorentzako kaltegarri izan behar, eta modu kontrolatu guztien osasunerako eta inguruko osasun guztien barruan eta agrikultura ekologikoak baino lau bider dosi bajuagotan eginda. Orduan, kontua da, hori ino galdetuta zeharno orduko, hor bai ikusi dugu, kriston komunikabideetan, hainbeste adirazpen, hainbeste adirazpen irailetik ona. Iraile arte zer gertatzen zen. Ez dago seginik, hau ja azkena da, ja zikloa bukatu da pinuarena, akabo. Asko, posik, akabo, ez dago ez erren biharrik, akabo da. Ez da akabo, guk lan behar dugu, hau mantendu alda. Zer nahi dugu? Alik eta gehien mantendu, eta gero toki batzutan gehitxoa sartuta dagoen tokira, propietariok ez da barrido pinua sartuko. Ze barrido gehitxotuko da, ez badukagu espezi toleranteako den alakoa. Orduan hori buruz egingo beharko dau, eta hori, baina azken baten, kriston kaltea dago, ez dakit hemen baso jaube zenbatzarien, edo zenbat daukazuen familian, badakizu zelako gaitza eta kaltea sortzen den, orduen hortik alik eta gehien mantendu, zaindu, baina kontrol eta baldintza guztiak segurtasunenak eta mantenduz, mesedez. Inor ez doa holako fumigazio horik Euskal Herri guztian da holakoak esaten, komunikabeten esaten moduan, da ben esan diren moduan. Eskerrik asko Josu, galdera bat daukaguan, mesedez? Aipatu duzu tratamenduen mozioak erabiltzen diala burruka politikoan. Eta nik nire galdera da, pinuak helikopteroekin
kobreakin tratatzea ez da borroka politikorako arma bat Eusko Alderdi Jeltzaleak erabiltzen doana? Osea, Eusko Alderdi Jeltzaleak botatzen doan mezua da, lur jabeai. Tranquil, nerekin ingurumen legeak ez dia beteko. Engezuen nahezuena zure lurretan. Eta gaina, finanziateko izut, aldeten diru gehienakin. Da hori gertatzen da. Hori ez da joko politikoan sartzea Europako legediak, parke naturalen, bete behar guztiak gainetikan pasauta. Joko politikoa dana da. Bizitza honetan dana da politika. Txarra da debatea helburu bat aurkitzeko ez egitea. Osea, hemen egin behar dana da, adostasun batea hilatuta. Rokok esan dugu, Aitziberrek esan dugu prest gozela, adostasun batea hilatzeko. Baina mandoa dakanak esateu, nik gehiengoa dakat, eta nik inget nina etena. Eta hori da amorro baten doana, eta gero esatezu ezintzateke jau, hori da gertatzen dena hemen. Ez da galdera bat, ez? Ez da galdera bat, da eritzi bat. Ez. San jakitxeko. Kobren tratamentu aereoa herramienta politiko bat da. Juntzan astean, Bizkaiko Foru Batzar Nagusitan egintzan aurkezpenean, nik entzunuan, esango izu irrati, Onda Zer irratien, entzunuan han hitz egin zuan batek, esan zuan, eskatzen dugu urtean 3 tratamiento, ez bat, 3 tratamiento, 35 urtean. Horraitik handa dosia, lau bider txikiago, 3 tratamentoekin dosi masimoa botatzeko. Hori, Onda Zeron grabota kasua, eta irratik gehiagotan egon gozan. ETB-en ez detentzu. Ez dakit zeri buruz nork hitz egin zegoen, hitz egin aldogu gero gure bozu eta komentau aldogu. Uste dut ez da galdera, ez da emondo zuzure eritzixa, eta uste dut Josuke lehenago azaldu dauela hor, dana, baina bai da egisa, bueno, ni ez dut errepikatuko, baina bai erabilida politikoki, bai erabilida. Eta askotan astu itxen gara 40.000 pertsona dauzela horratzian. Politikoak politika indaixen guk ez. Hori da bakarrik eskatzen duguna. Etziber, mesedez. Roke hemen da, eta bere ganako errespetuz, nik gauzak oso garbi utzi nahi ditut. Naturkon sortu zen, EH Bildu sartu zanean aldundira aldaketa bat aginduz. Gu prestatu ginean, Gipuzkoako naturtalde eta talde ekologista guztiak aldaketa hori gauzatzeko bagenitulako eta badauzkagulako horretarako proposamenak. EH Bilduk jarrizun zuzendaria bota inginen. Ustet hori aitortu altzaigula, bota inginen. Orduan, ez zait bidezkoa iruditzen guri behintzat egostea erabilera politikoaren kontu hori. Guri berdin zaigu, administrazioan, ez zaigu berdin, batzuk beste baino hobeto entzute gaituztelako, edo behintzat ateak irikitzen dizkigutelako, oaingo hauek berriro esango izuet, bilera bateako aukera bakarra eman ziguten esateko, eta hala dao jasota gure blogean, Natura 2000 sarea zuzendariak esan zigun, ez zaiola gustatzen, Arantza Aristimuño da bere izena, eta ahaldun guztia ingozula, orain dela 4 urte esan zigun, hori ez garatzeko. Hitza bete du, Hitza bete du depea, ez digu aukeraik eman orduan. Guri borroka politiko eta alderdi politiko eta kontu horretarako auzi hau urrutik gehatzen zaigu. Ez gaude hor. Administrazioan jartzen dela argi daukagu zer eskatu nahi diogu. Eta sustatu ditugu mozio batzuk, Tratamentu hori, oraindik ere, daukagun informazioarengatik astakeri badalako. Eta ezin ditulako bermatu eskatzen diren ingurumen baldintzak. Ikusiko dugu, benetan planteatzen denean, zer dan esate zaiguna, eta baimentzen badute Madriletik zer datorren. Baina borroka politikoaren asunto hori gure taldetara ez da zuzena. Beitu nundik hasi ginen, ze lortu ginen, eta nun gauden. Berdin zaigu, administrazioan darengana jutegea, ate joka. Badauzkagu proposamenak eta alternatibak baso politika honentzarako. Urruna etortzen denareri, antxe jungo gea. Berriro, ate joka, esate baigu ez gaitula nahi, zeingo jo buelta erdi eman da etxea, bestik ezin deuin. Baina jungo gea, Aurten ere, legealdi aldatu bezain pronto, han ginean. 6 hilabete eman ziguten audientzia, baina han ginean. Han jun ginen. Esan zigun, aio, zaituzteu nahi, eta 3 urte pasaia, urrengoa datozenean, berriro jungo gea. Berdin zaigu zein da hon. Juningo gea. Helburu badaukagu, alternatiba daukagu esku artean. Guri borroka eta alderdi politikoen kontu hori ez. Eskerrik asko, Etziber, ordeko galdera bat. Josu eta Oskarri, galderatxo bat egin. Oso gauza asko esan dira, aipatu da bioekonomia, iruditu zait bi eremu semantiko ezberdinetako hitz bera zela, polisemiko, zuk bioekonomia aipatu ezunean,
ez da izeri buruz haizin baino biotik oso gutxe zeukan eta ekonomiatik asko, eta berriz Aitziberrek erabili honean, esan nahi akademikoarekin bat agoz etorren zuk eman dizuen erabiliarekin baino. Gauza asko esan dituzu, aipatu dituzue lur jabeak nola baite, kobratu beharko lituzkela kompensazioak beren lurrak, basoak, plantazioak, matituzten zerbitzu ekosistemakoen atikan, oso politia da hori, baina akaso orduan lur jabeak ere patu beharko lituzke, gainerako medio naturalek ematizkion zerbitzu ekosistemakoegatik ere, zeobia, ura, fauna eta flora, lagungarri zeizkion mikrofauna, mikorrizak, eta bar, orduan igual kontu polit batzuk atelitzezke hortik ere, ezta? Baina ez joan hortara. Aipatu ezu batez ere, azken Josuk, oxido kuprosoaro bidezko tratamentua gora eta bera, aipatu dituzu zein egokia den, efektiboa, ez dut zalantza txikinek ere egiten, efektiboa ez balitzez ginateke hemen egongo, zurazki, esan duzue baso egintza dirua eman duela, ez dut zalantza txikinek ere egiten, bestela ez ginateke ez zuek ez gu hemen egongo, baki horrekin kontatzen dugu denok. Orduan, berriz aipatzea, uste dut oso eran dauela, ezta? Baina, bada gauza bat personalki oso, ukitzen hauena, eta da, Eusko Jaurlaritzak, diputazioa pentsatzut berdin egingo zutela, baina Eusko Jaurlaritzak eta batez ere Arantza Tapia sailburuak esandakoak. Nori eta Eusko Legebiltzarrari. Eusko Legebiltzarrari bitan esan dio azkeneko hilabetetan, Madrilek ja habilitatu dela ja tratamentu hori, gerora Jaurlaritzak baimendu ahal izateko ja operazioak. Kasualidea, lehendabiziko aldiz izan zen abenduaren 14an, Legebiltzarrari esan ziona, ni bezperaz jaso nun Madrildekan erantzun bat, zuzena, baimenduta aldago, eta esan ziaten ez, oraindik ez. Hori izan zen abenduaren 13an. Abenduaren 14an, Arantza Tapiak Legebiltzarrari gezurra esan ziolako baietz. Hori ikusita, nik berriz jo nun Madrila, konfirmatu ziaten ez zegoela baimenduta. Hori abenduan. Hilabete honetan bertan berriz ere bestein beste. Bota du, ja baimenduta dauela, nik egin ditu galderak Madrilen, eta Madrilek erantzun dit, eta idatzita duzkat mezuak, ez oraindik ebatzi gabe dauela auzia. Beraz, nire analizia. Noraino sinistu behar dizuegu zuei, ez dezuela joko politiko egiten eta besteek bai, Eusko Jaurlaritzako sailburu batek, nori eta Eusko Legebiltzarrari horrelako gezur handiak eta lotsagabeak egiten baldin badizkio. Zer dago guzti honen atzian? Ni harritzen doztana da, sartu gaitxuzu da nori leku baten, ni zer erantzun bio, ni Arantza Tapian izenian, edo ni, ez dakit, Baskeburren gerentianaz, egin mesedez Baskeburreko edo sektoreko galderak. Arantza Tapia ni gezurra bestia, benetan, ez dut erantzun behar zen, ni ez daukat zer ikusirik hortan. Madrilekin kontaktua baldin badukazu, Madrilera deitxu. Barkatu, ez, itxibukatzen mesedez. Nik bakarrik erantzun gotzut sektoreko edo Baskeburreko histori buruz. Ez que sartu dozu hori, eta hori askotan pasetan da, horra politizatzen da. Guk hemen eskatu duguna da, ez eitxia justo zuza bizena eitzen. Ez que ez tozu ulertzen. Oskar, eskatuko dizut, aprobat laburre Ez que uste doia erantzun dotela, ez dotela nahi politizatu gai hau. Arantza Tapian historian sartzen gaitxozu, segaitxik, segu sektorerako eurak erabakiren bat hartu badauie, ulertzen? Mesedez, kontaktu baldin bakozu Madrilen, ederki, jarraitxu, eurak emon gotzue, bestela Arantza Tapian elbidea, uste dut hori publikua dela. Bueno, baina uste dut justo eskatzen gabizela, zuk indako galderan guztiz kontrakua. Guk sektoreko gauza komentatu ditugu, eta eskatu duguna azkenengo esaldixakin esan dauena Josuk da, justo ez eitxeko hori. Uste dut argi izan dugula orden, ostia, gero itxi hori galderia, wow. Bueno, azkeneko galdera bat daukagu hemen, kanpaiotzailea botatzen gaitu, osea, que mesedez labor. Atxaldeon, ni Xabier Michelena naiz, medikoa naiz, hemengo herri batekoa, Ibarrakoa, bi gauza labur. Esan nahi nun, oxido kuproson fumigazio buruz, ezakidak izuen, baina Bizkaiko medikuen zientzia akademia aurkatea da, nik uste dut, hori garrantzitsua dela. Eta gero, aipatu nahi nuen, basoko ekosistemak zenolako onurak dauzkan osasunean. Hau igual ez da oso ezaguna, baina hainbat estudio indie, Japonen, Korean, Kanadan,
Eta erakusten dute oso nadala, osasun mentaleako, baita tensiorako eta baita immunidadea hobetzeko garaian. Orduan nik uste dut, Aitziberrek esaten duen bezala, basoko ekosistema mantentzea eta garatzea garrantzitsua dela osasun publiko ikuspuntu batetikan eta egokia litzatekela erakundeen publikoek hau kontutan izatea. Hau bestik ez. Eskerrik asko. Oso askar. Oso askar mesedez. Bai, a ber, esan dozuna komunikazioari buruz oso kuriosua da komunikazio hori. Segaitxik, medikuan kolegizua izan zen, Akademia de Ciencias Médicas hor dauz, biologuak dauz, eta, barkatu, igual nik ez dut ulertu, barkatu. Ez, bakarrik komentarixo bat, oso kuriosu izen zen, hori komunikazio hori urten zen, etzekiten zenbateko dosiakin, zenbatek produktuakin eta zelan inbizan hori. Orduan, pinua eztabaidatuta dagoela? Por supuesto. Baina kuriosua da, jakinbarik dosia, jakinbarik produktua, ataratzen dago komunikado bat. Eta lo que ya nos parte, da bukaeran medikuak azten dienean sartzen, claro, eske basoaren kudeak eta diferente batera joan algara. Ostozabalak eta autoktonoko, eta niz edo, medikuak sartzen di basokudaketan ere, barkatu, bai, eta medikua, baina danak sinatzen daue, medikua pe bai, eta medikuak sartzen die basokudeaketan, bai, me rompo. Bai, baina danak sinatzen daue, esan biologoen komunikado bat, zan danena, danak sinatzen dauenean, orduan, kuriosua daia, nundik doian komunikadori, klaro, gure sektorian kontrako komunikado badala, argi eta garbi. Etzekiten ez dosia, ez produktua. Parkatu, askar baten horretaz da. Medikuena ez elkargo horrek etzekin, baina jaurlaritzak ere ez, estrategia bat zeukala esan zuenean, eta Arantxa Tapiak ere ez, parlamentuari esan zionean basaukala baina. Hor eztabaida zientifiko horik ez da eman, zoritxarrez, eta hori da arazoa. Baina komunikado hortetan da eztabaida barik. Claro, eta gero beste gauza bat da importantzia. Defensa. Ez, eta gero mesedez garamanan, eta mesedez askar ze. Parkatu, nahi duka mikrofonoa, ordena matxeko duenik, bukatzeko medikuen akademia horren zera, oso arraro izan zen, da guztiak esan da, kasualidadez, egun baten, Bizkaiko komunikabide batek, jakin baten agertu zen, egun baten, goizoko zazpiretan ja komunikabidea hori atereta guen, eta akademia horrek komunikadua ataraban eguerdiko 12etan, bertan egunean, zelan da posible, ze filtrazio, nok esaban, batzuk esaben baite atzetik, eruk ezekitela ezer, baina egia aterata eguen, publikauta eguen, oso arraroa izan zen. Bueno, kontua arraroa da, eta bukatuko dut. Baina, bai izaten nahi nebana, basoko osasun mentalean, gizaki guztiaetan, basoak ze onura daukan, eta mendiak baita. Hori, oine badakigu, leku askotan, Japonian da, toki askotan dagoela, gu saiatzen gara gainera, olako onura gainera, guk sinisten dugu, ikustatzen jaku, basoa eta ingurua, eta garatu dugu, beste gauza batzuen artean, pago por servicios ambientales, 15 urtean gabiz, ia burua apurtzen, ia nola lortu aldugun egurretik aparte, beste rentagarritasun bat, eta ez dugu lortzen, baina baita, honek ikusten dugu, agian basoarek deko esan beste onura batzuk, eta kasu honetan, guztion osasun mentalean basoak daukan onurak ikus jakina dira, hori ja esauna dira, eta ja proiektu bat aurten ez, 2018an ja garatu da, eta olako baños de bosque deitzen dana, Urdaibain egin dira, 2 edo 3, guaz lan egiten duten, baso elkarteak eta dauken elkarte bat use dana, horrek sustatutako proiektu baten, eta Urdaibai inguruko osasun zentruekin bat egin da. Orduen, badago, aurten barrido egin behar dabe, beste zer bat, euntxe da bize konbokatzen, orduen nahi baduzu, jakin badakizu, baina oso interesgarria da baita hori, baina alanda guzti, momentu sortik etekinik ez dugu lortu, baina, basoak emoten ditu, beste onuro batzuk eta baso pribatua dira. Roque, daukazuz, 10 segundo. Vale. Servicios ambientales, medida 15 PDR, ez da aktibatu Eusko Jaurlaritzatik, ez da interesik porque
dana molestatzen dugu, esaten dut beste gauza berrixan martxan jartzen molestatzen dugu, eta posten ez entzuteaz, presioengo sinetekela, mix horretan, 180 balioaren, egurratik hartatzen balioaren hori, beste espezie batzukin be ordezkatzen joateko. Nik, ulertu dutxuet, hortikan presa aretela zea etxeko. Gero, Convenio Internacional de los Bosques, India, hainbat de Río Janeiro del 92. Política forestal, bai, baso politika. Ez más, ez da loteslea, dokumento horiek ez dira lotesleak, India, Helsinki, Berlin eta bar, ez dira lotesleak, baina bai oso garbi esaten dute, gizarte osoari eta jente desberdin dagokiola erabakitzea eta bintzat parte hartzia baso politikan dakan eraginakin kontutan hartuta zehazalera hartzen da ber. Eta gero, beste bat, bebai, edo pinua, eukaliptua, edo esebez, edo sektorea bukatzen da. Ni ez do nahi hori pensatzea, porque si no tenemos plan B, gizki goiez. Bueno, ematen du hemen afaldu behar dugula, Itziar, zurea izango da azkeneko hitza. Gauza txiki da bakarrik. Honekin ja bukatuko dugu, denoi eskertuta zuen partaidetza. Bueno, laburra, esan dezu, merkatuak erabaki behar du, edo... Legebiltzarrak. Legebiltzarrak erabaki behar du. Hombre, nik uste dut, landa lurrak bezalako eragin anitzak eta garrantzitsuak dituen baliabide natural bat ezin duela soilik merkatuak erabaki. Osea, ezin du soilik sektore ekonomiko batek erabaki, sektore ekonomikoak ere bai, baina ez bakarrik inoiz. Gizartearengan duen, bai medikuntza dela, bai beste hainbat arlotan dituen eragin importanteengatik. Horretan konforme gaude danok? Perfecto, kontsentso bat daukagu.